Arratsaldeon? Bai, ontxe bai, eskerrik asko. Bai, lehenbizi, ongi etorri, Lanbroa Kultur elkartean izenian. Gaur ikusten dozuen bezala, dakagu Demaseko hizlariak, alde batetik Mikel Reparaz, bestetik Natale Zeron, eta bestetik Borja Macías. Hiruak die adituak gaur ikutuko dugun gaian. Ipini dugun titulua gaurko hitzaldirako geopolitikari buruz da, eta bertan hitz egingo dugu orden ero hegemonia berriak ikusten dugu estatu potere desberdinak euren artean gatazkan ari diela, eta gatazka horiek hegemonia berriak ekarriko dituzte. Zentzu horretan, esaten dugu, nola kultur elkarte bat animatzen da horrelako hitzaldiak proposatzera. Gure ustez, kultura, eta Lanbroan izenian, pentsatzen duguna da, munduan dauden mehatxatzen duten gatazkei buruz, eztabaida eta eztabaida publiko egin behar dela, eta horri buruz reflexioa egin. Zentzu horretan, esan bezala, hitzaldi hau posible da, alde batetik Elgoibarko markatu Bergarako udaletxeak areto hau utzi digulako. Badakagulako laguntzaileak, euren artean dago bat Solarluz entrepresa, eta nola ez, bebai gaur pertsa elkartea, elkartea usten digula, hori afari goxoa gozatzeko bebai, hitzaldia eta gero. Ze gehiago, ezin geraztu, hitzaldi hau bebai, Lanbroako bazkide desberdinak, euren artean Jon Barandiaran, esfortzu handia egin du guzti hau posible izateko. Esan bezala, hitzaldirako terna bat dakagu, alde batetik Mikel Reparaz, gure lagun konsideratzen duguna, trumpismoari buruz hitz egin zugun, ointala denbora bat Mikel Zulaikakin, eta esautzen dugu bere kazetari lanak, eta bebai EITB internazionalan egiten dakoa. Baina gaur, berakin batera, Natale Zeron dago. Natale Zeron da zuzenbide internazionalan doktorea, Deustuko Unibertsitatetik, eta gai honetan bere bai astindua jaso duena. Eta bestalde, Borja Macías, EHU, Euskal Herriko Unibertsitatekoa, zientzia politikoan doktorea, eta bebai Txinari buruz egin du doktoretza bere momentuan. Orduan, hiruren artean, ni usten dut, gauza interesgarriak jorratuko ditugula. Gure asmoa da, eurak hitzaldia ematea, eta gero galdera erantzunerako denbora ero tartetxo bat utziko du. Beraz, nahi dozuenean? Eskerrik asko. Eskerrik asko guztioi, eskerrik asko Ander. Berak zioen bezala, hemen perfil ezberdina ditugu, nik argitu nahi dut aldez aurretik, nik kazetaria naiz, eta bereek akademikoak dira, bereek adituak dira, geopolitikan, geoekonomian, zuzenbidean, eta hori argi utzi nahi dut, batez ere arrazoi bategatik, lehen esaten zuen Anderrek, kultur elkarte batek nola antolatzen du horrelako hitzaldi bat, iruditzen zait, ezinbestekoa dela horrelako eztabaidak irekitzea, leku ezberdinetan, herrietan, eta kulturaren betebeharra ere hori dela. Azkenean, hemen aurrez aurre daukaguna delako errealitatea eta errealitateari begiratzeko modu bat. Eta kulturak ere hor badu zer esan handia. Kazetaritzaren ikuspegitik, nik esan dezakadana da, gure lana, kazetarion lana dela gakoak nolabait ere ematea. Ez guk errealitatea kontatu egiten dugu. Errealitatea eguneroko aktualidadea kontatzea da gure lana. Eta nire kasuan nazioarteari begiratu eta nolabait ere hori azaltzea. Gakoak eman zertarako, gizartearentzako, enpresentzako, gobernuentzako, nolabait ere errealitateari begiratzerakoan, edo munduko errealitate geopolitikoari begiratzerakoan, erabaki zuzenak hartu alizateko, hau da, iritzi publikoa nolabait ere elikatzeko, hori da nire aldetik nire lana, eta akademikoen lana nolabait ere zabalagoa eta sakonagoa da askoz ere, eta gaur ikusiko duzu, biak oso aditu direlako arlo horretan, ez dakit, batzuk esate dute kazetarion lana izaten dela historiaren lehen zirriborroa idaztea, guk albistak ematen ditugunean, nolabait ere gero historialariek, akademiak,
liburuetan agertuko den hori guztiaren lehen zirriborrotxo hori egiten dugula, ez? Eta nik hori sinistu nahi dut, ez? Azkenean, guk mahai gainean jartzen ditugun gaiak eta ematen diogun enfokeak gero baduelako nolabait ere isla, ez? Baina, esan bezala, hau esan da, akademiak, Borja Maciasek eta Natale Seronek egiten duten lana, beste sakonera bateko lana da, ikerlariak dira, biak ere, eta gai hauetan esan bezala adituak. Hau esan da, esan behar dizuet eta aitortu behar dizuet lanez lepo gabiltzala. Bai kazetariak, bai unibertsitateetan, ikerlariak, lanez lepo gabiltza, hain zuzen ere duela urte eta zenbat, 3-4 hilabete, ez? Hau da, Donald Trump etxe zurira iritsi zenetik, nazioartea hankaz gora dagoelako, ez? Eta nik lehenik eta ben Borjari eta Nataleri galdetu nahiko niekena da, azken urte honetan gertatu diren gauza guztiak gertatuta. Munduko ordena aldatzen ari da, munduaren orden berri baten aurrean gaude, edo ordenak etengabe aldatzen dira, eta ze momentutan gaude, ez dakit, Borja, nahi bazuzu gazi. Nik uste dut, komentatzen duzu bezala, beti nazioarte politika mugimenduan dago. Hau da, historia, politika, ekonomia, ez da inoiz geldirik egon. Besa gertatzen da, egida, historian zehar badaude nolabait klabe diren puntu konkretuak, nun ematen diren aldaketak ez dira hain progresiboak, baizik eta oso bortitzak eta oso erradikalak izaten dira. Nik uste dut bizigarren momentuan olako xok egoera baten adierazle batela, ez? Gutxi gora bera ikusten ere gara zein dan Trumpen estiloa, ez? Badakigu oso bortitza dela, oso erazokorra, nolabait bere interesak edo estatu batuen interesak jartzen ditu beste gauza guztien gainean, ez? Eta nik esango nuke horrek argi eta garbi esaten duela edo argi usten digula, benetan aldaketa sakon baten aurrean gauzela. Ez dakigu momentu honetan aldaketa honek zein puntutara eramango gaitun, zein kontuan izan behar dugu, Trump oaintxe bertan igual ez dugu oso ondo ikusten, baina momentun baten desagertuko da. Beste presidente bat etorriko da, hilegingo da, doan alakoa, eta estatu batuen kanpo politika aldatu daiteke baita ere, eta igual beste egoera batera eraman algaitu bizitzak eta politikak, baina nik bai esango nuke Trumpen estiloaz eta politikaz aparte bai gaudela, azkenengo urteetan egon garela, transizio prozesu hortan, nun ordenu berri bat eraiki daiteken edo gutxienez historikoki bereziki bigarren mundu gerra eren ostean ezarezan orden hori aldatzen ari da. Zuzen, Natale, zure gaia zuzenbidea, nazioarteko zuzenbidea, nik ez dakit duela gutxi atzo bertan, Leon 14. aita zontuak, badakizue, kriston tirabira izan duela Trumpekin, ez duten azalduko, baina atzo, Leonek esan zuen mundua gaur egun tirano talde batek deuseztu nahi duela. Nolabait tirano talde bat esan zuen, nolabait Trump ere talde horretan sartuz. Nik ez dakit, Natale, zuzenbidearen ikuspegitik, aldaketa hain zuzen hori den zuzenbidean eta arauetan oinarritutako mundu batetik, ote garen indarrak agintzen duen mundu batera edo influentzia eremuetan oinarritzen den mundu batera. Ez dakit aldaketa hori den ala ez, zure ikuspegitik. Nik uste saiatu direla. Nik uste goratu behar degula, nazioarteko zuzenbidea sortu zenean tirano talde bat zegoela munduan. Nazi garaian, nazismo garaian, gertatu zena guztia, orduan tiranoetarako presatu zena guztia. Nik uste arazoa izan dela, azkenengo markadetan nahiko lasai ibili garela mendebaldean. Mendebaletik kanpo beste gauza da. Eta ahaztu egintza egula zergatikan sortu genuen nazioarteko zuzenbidea. Arrazoi bat zegoen, tirano talde bat zegoen, tirano talde horrekin bukatu zen, gutxi gora bera, matiz asko, minabarbera asko egin dira puntu horietan, baina bueno, hola globalkita, baina orain bueltatu dira, o bueltatzen utzi diegu. Guk ere erru puntu bat badakagu hor. Ez genuen espero, hainbesterako izango zenik, sainaleak bazteuden. Baina ez genuen espero. Eta orain ikusi dugula tirano taldea berriro, ez? Ba ikusi dugu zergatikan sortu zen nazioarteko zuzenbidea, eta nik uste asko esaten dutela nazioarteko zuzenbidea hil dela. Nik uste agerian gelditu dela ze beharrezkoa den, kontrakoa. Nik uste berpiztu egingo dela. Mundu guztia ikusiko duela,
honengatik sortu genituen arauak, ez? Eta berpiztuko dela eta bueltatuko dela, eta arauak hor daude, bete arazi besterik ez da egin behar dugu, ez? Eta zuzenbide horren aurrean eta urraketa horien aurrean, ez? Aktore berriak sortzen ari dira. Nik ez da, Borja, zuk uste duzu bloke politika batera itzultzen ari dela mundua? Ez dakit badauden hor parekotasunak, bere garaian Sobiet Batasuna eta Estatu Batuen leia horren parekorik baute den, ez? Txina, Estatu Batuak, bloke politika baten aurrean gaude edo? Nik beti komentatzen dut berdina, ez? Askotan, beti gaur egungo errealitatearen azterketa bat egiten dugunean, beti hartzen dugu, historikoki ezagutu izan dugun referentzia ezberdinak, ez? Gainea, gerra hotzeko eskemak oso errazak dira guretzat, zergatik dikotomia baten aurrean jartzen gaituztelako. Estatu Batuak versus Sovietar Batasuna, kapitalismoa versus komunismoa, hau da, horrek baita ere, bideratzen gaitu, eta bai politikoei bideratzen die, diskurso oso homogeneoak eraikitzea. Orduan, egi da aktoren blokeak existitzen direla, egi da interesak eta botere logikak existitzen jarritzen dutela, baina mundua oso interkonektatuta dago. Hau da, nik beti planteatzen dut berdina, Estatu Batuak eta Txina arerio estrategikoak dira, baina, era berean, haien erlazio komertzialak dira, bakoitzaren herrialdeentzat importanteanak. Orduan, hori, perspektiba logiko batetik, ezan genezake zezentzu dauka honek, zergatik arerioak komertziatzen dute haien artean, zergatik hainbesterako erlazio ekonomikoak dauden, baina baita menpekotasuna existitzen da, sor publikoa bertan dago, inbertsioak, Estatu Batuetako enpresak Txinak produzitzen dute, hau da, komplexitate asko daude, ez? Eta egi da blokeak dauzela, aktoreak oraindikan alientzan bitartez eta blokeen bitartez funtzionatzen dute, baina bloke hauek ezagutzen genituenak baino askozaz malguagoak dira. Mundua, bere osotasunean, konplejoagoa delako. Azkenin munduan dagoen interkonexio sozial, ekonomiko eta politikoa askozaz nagusiagoa da, ez? Eta globalizazioaren ondorio sortudan interkonexio hori apurtzea, gaur egun, ia sinezkoa da. Gaur bertan atera genezake telefonoa eta hitz egin eta negozioak egin munduko beste puntan dagoen pertsona edo enpresa batekin. Hori, baita ere, da gure egoera politiko eta ekonomikoaren ondoriotat. Orduan, blokeak eta aliantzak bai existitzen dira, baina naiz eta askok beti gudahotzaren eskema dikotomiko hortara bueltatu nahi diren, nik esango nuke gaur egungo testuingura askoz konplexuagoa dela, azkenin hemen ez guztiek egiten dutelako negozioak guztiekin eta guztiak ataskak dituztelako beste aktorekin. Inkluso, historikoki aliaktuak diren artean. Zer zango dugu, Estatu Batuak eta Europar Batasunen arteko gatazkak aztertzen baldin baditugu, naiz eta formalki, oraindikan aliatuak izan. Momentu, gutxi arte, baina arte. Bai, aliatu badira, ze oraindik erakunde askotan elkarrekin daude, NATO eta beste hainbat erakunde daude, akorde komertzialak eta bar. Baina nik ez egin, Natale, Mendebaldea esan liteke agian bloke bat dela edo bazela, agian gero eta sakabanatuago dagoena edo urrunduago dagoena, Estatu Batuak eta Europaren arteko harremanagatik. Baina nik ez dakit arriskuan ote dagoen Mendebaldeak azken hamarkadetan ordezkatu duena, hau da, demokrazia liberala. Hori aldatzen ari den, edo ez dakit hori zuk arriskuan ikusten duzun. Nik uste arriskoa ikusten dudala zentzu batean, hasiera batean, sortu zenean Mendebaldea interesak nahiko simpleagoak ziren, ez? Borrak esaten duen bezala, ez? Eta nik uste aktoreak ere beste batzuk zirela, estatua ziren. Gaur egun ordea pertsonak, individualki, uste genuen, baina botere askoz gehiago daukagu. Eta orain Estatu Batuetan nahi dutena eta Europan nahi duguna, guztiz ezberdina dira. Orduan, Borja komentatzen duen sinpletasun hori, Bigarren Mundu Gerra eta gero sortu zena, non ekonomia zen gidari bakarra, eta binomio edo dikotomia horretan mugitzen ginen, eta orain, nolabaiteko ahots gehiago dauzkagunean hitz egin nahi dutenak, eta hitz egiten ari direnak, eta gero ez da rekurso gehiago mandizkigute pertsonei, ez? Gaur auzitegitara joan gaitezke, gu geu, nazioarteko auzitegitara, ez dugu bakarrikan nazio mailan. Orduan, horrelako gauzak nolabaiteko desberdintasun batzuk agerian utzi dituzte. Orduan, gaur egun Estatu Batuak nahi dutena eta Europak nahi duna ez du zerikusirik, eta Europarentzako demokrazia dena eta Estatu Batuentzako demokrazia dena ez dauka zerikusirik, ez?
nik oso argi ikusi nuen duela pixka bat lurreratzeko, ez? Daukarri genituen 25 estatuatuetako ikasle duela aste pare bat gure ikasleekin eta pixka bat elkarrizketa horretan. Eta ikusten zen argi eta garbi nola perzibitzen zuten o nola jartzen zuten arau hitza estatuatuetan eta ez, askatasunarekiko limite bat, ordea, gure ikasleek ikusten zuten arauetan askatasun bat. Eta arauak hitzearen sentsazioa zen askatasun bat gauzak egiteko. Orduan, arauaren pertzepzio bera eta demokrazia nola definitzen dugun ere ikuste Mendebalean asko aldatu dela urtea aurrera junala. Zuk ustuzu hori aldatzen ari dela eta... Nik uste dut, askotan gaur egun Natalek esaten duen bezala, behar bada arauak pisua galdu dute inhandi baten, zergatik interesak beti egon dira, hau da, nik beti planteatzen dut estatuak interesen arabera mugitzen direla, baina interesetaz aparte konsensuak ere behar dira. Hau da, adibidez Estatu Batuen eta Europar Batasunaren arteko aliantzak, baita ere, interesen araberako aliantza bat izan da, baina aliantza hau esan biteratzen bortizkeriaren edo konfliktuaren bitartez, baizik eta konsensuaren bitartez. Zertatzen da, oaintxe bertan, konsensua erabiltzen baldin bada, aliantzak egidatzen dituen elementu bezala, arauak esartza eta arauak mantentzea logikoa da. Hau da, aliantzak nolabait ongi kudeatzeko arauak izan behar ditugu. Zertatzen da, interesak jartzen direnean, eta bereziki interes individuala jartzen direnean, elementu guztien gainean, hor bai, apurtzen dira, bai konsensuak, bai arauak, bai eskotan, bain arte ezagutu dugun aliantza eta zuzenbide logika guztiak. Zer esanik ez, gaur egun Estatu Batuen kasuan, ze inkluso espezializatuak gaudenok ez dakigu oso ongi, ea, oaintxe bertan Estatu Batuen kanpo politika dan Estatu Batuen interesen aldekoa edo Donald Trumpen interesen aldekoa. Hortaz hitz egingo dugu eta Donald Trumpen eta bere lagunen edo bere inguruaren interesa ekonomikoak nolabait ere mai gainean dauden, orain Hormuzen gertatzen ari den guztiarekin, ezta? Baina nik bai gaineratu nahiko nuke, agian aportazio txiki bat, ez? Donald Trumpek ordezkatzen duena, oraindik hain argi ez dagoen hori, ez? Estatu Batuen nolabait ere interesa defenditzen duen berak bakarrik, America First da bere goiburua, ez? Bai nazioarteko politikan, bai barruan, ez? Hau da, Estatu Batuak jarriko ditut nik aurretik, berak bere hauteskundetako promesa izan zen, ez ditugu gerra berriak hasiko, ez naiz intervenzionista bat, ez? Estatu Batuetan presidente ezberdinek tradizio ezberdinak izan dituzte, ez? Egon dira, kanpora begira intervenzionistak izan direnak, neokon presidenteak izan dira Estatu Batuetan, George Bush bera, Bill Clintonek ere izan zituen politika neokonak, ez? Eta gero daude isolazionistak, edo norbait ere, eta Trump aurkeztu zen isolazionista bat bezala, eta ez da. Ikusten ari gara orain nola ari den gerra berriak irekitzen, gero hitz egingo du baita ere Irakeko gerraz, hori izan zen baita ere aurrekari bat, ez? Arauak eta nazioarteko zuzenbidea urratzearenak. Baina nolabait ere Donald Trump munduan aurkezten da orain intervenzionista bat bezala, baina beti ere Estatu Batuen interesak defendituz bakarrik. Agian arriskutsuagoa da, oraindik ere, ez? Hau da, nazio batuei eta bar, bizkar emanez. Eta horien adibide batzuk jarri nahi dizkizuegu, eta hitzaldiago baita ere planteatu dugu pixka bat adibide zehatzekin. Hau da, guk EITB-en egin genuen proiektu bat duela hilabete gutxi potentzia handien leia, edo potentzien leia handia deitu izan genuena, el gran tablero mundial deitu genuen gazteleraz, eta nolabait ere hor azaldu nahi izan genuen munduan ze puntu bero nolabait ere esateko dauden, ez? Eta non sortu daitezken hurrengo gatazkak. Hau egin genuen azaroan, abenduan, eta identifikatu genituen 5 puntu, Karibea, Venezuela, Panamakau kanala, hortaz hitz egingo dugu gero, identifikatu genuen Groenlandia, Hormuzko itsasartea, eta orain arte 3 horiek nolabait ere bete dira, ez? Ez dakit nik kasualitate izan den ala ez, baina 3 horietan piztu dira gatazkak, ez, nazioartean. Urrengoa zen ego Txinako itsasoa, hau da Taiwan, Filipinak zonalde hori, hor bertan oraingoz tentsioa badago, baino bakea dago.
eta bestea zen Hego Pazifikoa. Eta nolabait ere hori ardatza hartuta jarraitu nahiko genuke hitzaldiarekin. Horretarako, gai bakoitza aurkezteko eta hortzeazteko bideo batzuk jarriko dizkizuet, eta hasiko gara aktualitatearekin lotura handien duen gaiarekin, hau da, Hormuzko itsasartearekin. Ikusi ezagun lehenbizi, minutu eskaseko bideo bat da, zer den Hormuzko itsasartea. Audio. Den lurralde artiko hau, orain, munduko potentzian arteko gatazka. Ez da Hormuz. Hau izan beharko luke. Hau ez dugu prestatu, berrozala. Munduko ekonomiaren hil alabiziko arteria da Hormuz. Iranek, behin baino gehiagotan, esan duenez. Hemendik, Omango kostaldetik 39 kilometrora dago, Irango puntu hurbilena. Baina Persiar golkoko petroleo eta gasaren igarobidea askoz ere estuagoa da. Izan ere, petroleontziek 3 kilometroko zabalera duten bi kanal erabili behar dituzte golkoan sartu irtenak egiteko. Kanal hoien zati handiena ur iraniarretan dago. Eta golkoko herrialdeen petrolio ekoizpenaren ezinbesteko pasabidea da. Munduan ekoizten den petrolioaren 20% baino gehiagok eta gasaren laurdenak halabeharrez itsasarte honetatik egin behar baitu bidea. Hau da, munduan ekoizten den petrolio eta gasaren laurdena, gutxi gara bera, golkoan ekoizten da, eta puntu horretatik pasa behar du ezinbestean. Otsaila bukaeratik, otsailaren 28an hasi zen Irango gerra, Hormuz behin eta berriz entzun dugu, Hormuzi buruz aritu gara hizketan, gaur Iranek, duela ordu gutxi, arratsaldeko 3etan, iragarri du Hormuz berrireki duela. Berriz ere irekita dagoela, itsas trafikoa bertatik pasatzeko, bertatik produkzio, petrolio, gas eta produkzio hori guztia irten ahal izateko. Nik ezagit, Borja, lehengo egoerara itzuli gara, berriro, inoiz etzen itxi Hormuz, puntu estrategiko hori, eta Iranek jakin izan du nolabait ere hori erabiltzen, karta hori erabiltzen, estatu batuen aurrean. Bai, gaina aurreko zaioan egin genuenean, nik komendatzen nuen Iraneko diplomatiko eta politikalia ezberdinen hitzak ikustea, bereziki haiek argi da garbi planteatzen zutelako zein izango ziren aplikatuko zuten estrategiak, ez? Eta Hormuzen itxiera estrategia horien barnean zegoen. Hau da, Donald Trump esaten duenean inork ezin zuela aurreikusi hori gertatuko zenik, justo nazioarteko politikan zerbait dakitenek eta dakitenen artean naiz eta gatazka eta desadostasun ugari egon beste elementu eta gai askotan, guztiek bat egiten zuten, edo bat egiten genuen, Hormuz itxiko zela, gasa eta petrolearen prezioak disparatu egingo zirela, munduko merkataritzaren logistikan benetazko kaos bat zabalduko zela, eta gerra hau zabaltzen baldin bazan, ondorioak oso latzak izango zirela, ez bakarrikan ekialde hurbileko jendearentzat eta herrialdeentzat, baizik eta mendebaldeko herrialde guztientzat, ez? Orduan, gazteraz eta la kronika de una muerte anunciada. Hau da, eszenatuki hau, espero genuen. Aurrekoan, nik ez nuen baieztatu justo oaingo testu inguruan, epe ertaineko analisiak egitea zaila delako, baina nik bai sumatzen nuen gerra egongo zela Iranen, eta ondorioz Hormuz itxi egingo zela. Ni harrituta nago, nola pasatzen garen nazioarteko politikan, pantalla berrietara normaltasun osoz, ez? Duela urte gutxi, ez urte gutxi, hilabete gutxi, Iranekin gerra bat imaginatzea, pentsa ezina zen, ez? Zaten genuen, horrek ekarriko du izugarrizko desastrea.
Eta ez bakarrik petrolioarengatik eta estrategikoki Iranek suposatzen duenagatik, baizik eta hor blok ezberdina daudelako, arriskua dagoelako mundu gerra bat pizteko, oso leku estrategikoa delako. Nik ez dakit, Natale, nola ikusten duzun zuk hau, ze erraztasunekin iritsi garen puntu honetara eta ze ondorio ekarri ditzaken honek, ez? Ez da bakarrik ekonomiaren ikuspegia, ez? Nik uste dut haratago dola. Nik uste ados nago berak esaten zuenarekin, Borjak esaten zuenarekin ikustekoa zan, gainera bereik esan dute, etzen sekretu bat, beraien mehatxu bat argi zegoen ez, eta nik uste denege bagenekila Iran 40 urte daramatzala gerrarako prestatzen. Nik uste guk ez genuela ikusi nahi, baina Iranek argi ikusten zuen arrisku hori bartzegoela eta estrategia badauka Trumpek ez bezala. Nik uste Trumpek ikusi zuela Venezuelako oso azkar eta oso errex gertatu zela, haunditu zen, eta santzun orain, Iran, zergatik ez. Eta gero gainera, bi egunetara santzun gero Kuba jungoz dela. Zergatik ez. Baina nik uste, hau dena ulertzeko ez, zergatik ez du niongo zentzurikan egiten gertatzen ari dena, ez du niongo zentzurikan guretzako, baina bere kanpo politika ikusten malin badezu ez, nik uste ez duko ondo esan dezula, bere hasiera batean, aislamendu puntu bat bazeukala ez, eta esaten zuen gainera, Monroe Doctrine, esaten zula, Monroe Doctrine bere izenarekin, ez balin badu bere izena, etzaio gustatzen. Monroe Doctrina, gero nahi bazu hitz egingo dugu horretaz ere, Karibeaz hitz egiterakoan, baina badakizu da, Monroe presidenteak ezarritako politika bat, zeinak esaten duen, estatu batuek daukatela, nolait ere, ez? Amerikanontzat. Hori da, Amerikan agintzeko eskubidea. Eta orduan nik uste gauzak noiz alatu ziren, gauzak alatu zirenean, aizekin gertatu zen episodio guzti hori, nolabait bere politika nagusia ez, migrazioaren inguruan zegoen, gauzak ez ziren berak uste bezala atera, orduan hori zen bere, pilare nagusia, eta hori galdu zuenean, zehoze bilatu hartzuen, Epsteinen artxiboetatik nolabait ez, jendea arreta beste toki batera eramateko. Eta nik uste hau behin hitz egin degula ez, Trumpek daraman politika eta Trumpen itxura garrantzitsua da, dena dira gizonak. Oso indartsuak kanpo politika eramaten dutenak, eta ez dutenak asko pentsatzen akzioa da gehiaren bat, eta bere jarraitzaile asko horrela dira. Orduan bere politika ezin zuen izan diplomatikoa, ezin zuen izan zehozesua beha ozentzuduna. Izan martzen pixka bat, Rusia eta Xi Jinpingenek eraman duten kanpo politikaren antzeko zehozer, eta horretarako inbasioa da. Eta nik uste aisolazionismo puntu hori aldatu zela bere, Borjak esan duen bezala, bere barruko interes politikoak aurrera gintzutenean edo aldatu zirenean, eta orduan bere politika ere aldatu zen. Ez zuena espero nik uste zein izango ziren ondorioak, zeintzuk izango ziren emaitzak, eta ze gaizki aterako zen zaion bere barne politikarako ere, zen ere bere popularidadea izugarri jaisten ari da. Ikaragarri iruditzen zait, hain zuzen hori. Nola Donald Trump bezalako presidente bat, geroz eta nolaitere estatu batutako demokrazia urratzen ari den presidente bat, geroz eta autoritarioago bezala azaltzen den presidente batek hartzen dituen erabaki horiek, ez? Konplejuz betetako erabakiak dira, konplejuak zentzu txarrean, berak Putin, Xiren aurrean, nolaitere bere burua ikusi nahi duelako horrelako, ez dakit, strongman edo gizon indartsu bezala, ez? Ni harritzen nauena etengabe da nola Pentagonoak, ziak, hau da, estatu batutako inteligentziak ez duen hau aurrikusi edo ez duen geldiarazi, hau ez? Eta Iranera bueltatuz, ez dakit, Borja, arrazoiak bilatuz, nola piztu duzu hau Trumpek? Nola jakinda honek ekarriko zituen ondorioak piztu duzu hau, eta zein izan da Israelen papera ontan guztian, ze Israelek eta Bibi Netanyahuk bultzatu du nolabait ere Trump egoera honetara, baina zein da zure irakurketa? Justo gai honi buruz, komentatu nenuke ez, askotan komunikabideetan galdetzen diate zein dan estatu batuen estrategia. Eta nik apurtzu, noiz baino egotan off the record ezaten dut. Nik apustu egingo banu, izango nuke ez dagoela estrategiarik. Zergatik, estatu batuetako administrazioan badago oso inteligente eta oso informazioa nadakan jendea. Hau da, bertako inteligentzia establishmenta oso handia da eta oso indartsua da, ez? Zertatzen da, profesionalak ziren horiek, estatu batuen logikan eta estatu batuen interesen perspektibatik, kaleratuak izan direla. Orduan, zegeratu da, Trumpen aldekoak diren politikari hutsak. Eta gaina politikari huts nahiko kaskarrak, Pitheadsek bezala, Foxen tertu nire bat. Orduan, gerra hau, estatu batuen nire perspektibatik, zauken jolako onura estrategikorik zergatikan.
zein da Iran bombardeatzeko helburu estrategikoa, oraindik ez dakigu. Egun baten esaten digute programa nuklearra dela, beste egun baten esaten digute emakumeen eskubidea dela, beste batzutan esaten digute Hormuz dela. Hau da, ez dago logika estrategiko eta narratibo bat. Adibidez, Iraken adibidea hartzen baldin badigu, Bushak ezaten zuen, Irak arma nuklearrak ditu. Baganik egun ez da legia. Baina, barne koherentzia bat mantentzen zuen, eta narratiba bat pastela deskubritu zanean, narratiba aldatu zen, baina narratiba aldatu zen, zanean, Saddam Hussein jadanik ez zegoen Iraken. Jadanik kapturatu egin zuten eta gero exekutatu. Ez? Orduan, hemen, argi dagoena da, Estatu Batuak ez dakitela oso argi zer egin nahi duten edo zer lortu nahi duten. Baina Israelek bai. Israel, eta John Kerryk esan zuen beste egunean, Israel azkenengo Estatu Batuetako 4 presidentei presionatu dio Iran bombardeatu eta inbaditu behar zela. Israel bai dauka estrategia bat, eta argi eta garbi Netanyahuk esan dau. Hau da, perspektiba pertsonal batetik, Netanyahuren gerra eta Israelen proiektuaren gerra. Orduan, ez dakigu Epsteinen paperen ondorioz izan dan, ez dakigu Israelen lobiak Estatu Batuetan daukan influentziaren ondorio bat izan dan, ez dakigu oso ongi zergatik zein da benetazko arrazoia, baina badakigu Israel behar zuela gerra hau. Eta behar zuen gaina Estatu Batuen ejertzio guztia arrastratzea benetazko konfrontazio militar batera zeren. Israelek badaki, bera bakarrik, ez dala kapasa Iraneko estatuarekin edo estrukturarekin edo regimenekin bukatzeko. Zelan bukatuko duen, batek daki. Zeren aurrekoan komentatu nuen bezala, gerrak hasten direnean, badakigu zelan hasten diren gerrak, baina ez dakigu zelan bukatzen diren, eta momentu hontan, gaur ikusten ari garen bezala, sorpresak etortzen dira, onak, txarrak, eta mota hontatakoak. Hau da, Israelek bultzatu du nolabait ere Trump, eta Israelen lobiak, biztan da, AIPAC bezalako Washingtonen dagoen lobby sionista edo israeldarrak izugarrizko boterea daukala Trumpen administrazio barruan. Hor daude Witkoff, hor dago Kushner, Netanyahuren lagun minak diren aholkulariak ditu, eta beraiek daramate gainera Irango politika, Iranekiko politika hori. Eta beraiek daude hor nolabait ere volante hartuta, ez? Hori biztan da, baina zer bilatzen du Israelek? Lortu du nolabait ere bere etxaiak suntsitzea, bere inguruan, ez? Orain arte, edo gerraren bitartez, hor dago Hizbullaren kasua, edo Sirian Bashar al-Assad desagertu da, ez dakit, hor dago baita ere beste Hutien aurkako gerra, Saudi Arabia tarteko, eta gero dago baita ere, daude, Estatu Batuen laguntzaz, Trumpen laguntzaz, hainbat herrialde arabiarrek Abraham akordioak sinatu zituzten, Israelgo estatua nolabaitera onartuz eta haien jarrera aldatuz. Israel inoiz baino boteretsuagoa da zonaldean orain, ezta? Ez dakit Natale, zuk uste duzun bere biziko garrantzia duela edo determinante izan dela nolabaitere Trumpentzat Israelen bultzada hori. Nik uste, egiten dugunean irabazi edo galdu edo zenba boteretsua den, nik uste ekonomikoki agian baietz, baina politikoki jaso duena izugarrizkoa izan da. Europaren galera ja ezin daukatu. Europak Alemania barne, Alemania izan dela, historikoki badakatela esterikusi bat, nolabait Alemaniak ere hasiera batean saiatu zen, kategoriak aiztaten, baina gero agertu zenean ez, Nazio Batuak eta santzun hau genozidio bat gertatzen ari dena, eta orain Hezbollak egiten izatena, Olibaten egiten izanetara baita ere da, eta agertu zenean nazioarteko zigor auzitegia eta santzun arrazoia daude, eta ez dira pertsepzio batzuk, baizik eta badaude arrazoi fundatu batzuk, non hau eskubidea ematen digute pertsona honen aurka, nolabaiteko orden de arrestoa bialtzeko. Karo, nik uste politikoki hau izugarria da gehieman Mendebalderako, eta Mendebalean zituen bere aliatu garrantzitsu batzuk. Egia da, bere zonaldean, Arabia Saudiarekin, Kuwaitekin eta gauzak hobeto direla, eta hobetu dira gehiemat arrazoi ekonomikoa daudelako, baina herrialde hauek ez dira bere aliatu firmeak, bere aliatu hobe dira interesen menpe daude, beste norbaitek interes hobeak eskintzen bali maizkie, Israel salduko dute.
Europarekin ez zeukan harreman hori, Europarekin ez ziren bakarrekan interes ekonomikoak, bazegoen historia bat, bazegoen moral eta politika batzuk, elkarban ditazkegunak edo ez, baina bazegoen interes bat ekonomikoa bakarrik etzena, eta hori galdu du. Eta estatu batuetan ere izugarrizko babesa bazukan, eta babes hori ere izugarri galdu du. Eta ez dugu astu behar ere bai, Israelen gertatutakoa eta gero, azkenengo urteetan, azkenengo hilabetean bakarrikan, ez barkatu, Europako herrialde askok Palestina onartu dute herrialde bezala, hori berria da. Eta nik uste ez da bakarrikan ekonomikoki ze irabazi duen, gauza asko irabazituela ekonomikoki, eta agian orain, lasaiago bizi daitezkeela hori uste dutela, baina politikoki galdu dutena izugarria eta etorkizunera begira, nik uste aliantza politiko horiek direla benetan nolabaiteko garrantzi badutena. Eta ez dugu aztu ere bai, nazioarteko zigor auzitegiak esan duela, horrek esan nahi du, hemendikan aurrera Erromako estatutua firmatu duten edozein herrialdek, bibi balin badauka bertan, area egiten balin badu egan, atxilotu beharra daukate. Eta eskako dio, ez du inongo garrantzirikan, Putinek ez du Erromako estatutua sinatu duen herrialde bat zapaldu, desde la orden de arresto. Orduan, arrantzi bat badauka, ez dira danak gauzak, ez nik uste ez dira gauzak ondo edo gaizki, baizik eta gauzak esan dugu bezala konplejoagoa dira, eta nik uste gauza asko irabazi ditu, baina beste inbeste galdu ditu. Gaina, ulertu behar dugu Israelen logika ekialde hurbilan dagoen logika politikoaren birkonfigurazioaren perspektibatik. Hau da, ikusten balin badugu Israelen logika, konturatzen gara, pantaia pasatzen joan dela. Lehenengo Palestina, Libano, Iran, Yemen, oain hitz egiten ari da, behar bada Turkia arerio bat dela, zergatik Sirian bertan baitare gatazka asko dituztelako. Orduan, Israelen proiektua oso argia dena, expansionista eta guztiz kolonialista dena, alegia. Oinarrituta dago, ekialde hurbilean dausen herrialdeen suntxipenean. Golkoko herrialdeen suntxipena bere alde egiten du baita ere. Zergatik, Arabia Saudiren zonalde geografiko bat errebindikatzen duelako, Kuwaiten atal bat, hau da, ez dira aliatu naturalak. Momentuko aliatu taktikoak izan daitezke. Orduan, gertatzen da, Israelek egin nahi duena da, errekonfiguratu ekialde hurbileko logika politiko guztia, eta bilakatu ekialde hurbilean existitzen den potentzia erregional bakarra. Eta horrek zer esan nahi dau, bidean zapustu behar dugula tartean dausen herrialde guztiak. Palestinako genozidioa aztertzen genuenean askok pentsatzen zuten bakarrikan palestinari egokitzen ditzaion arazo bat zela, eta ekialde hurbilaren historia ezagutzen dugunok badakigu hau Israelen eta Palestinaren arteko gatazkaz aparteko kontu bat dela. Ondorioz, zein puntutan gaude, irabazten ari da, galtzen ari dira. Nik beti planteatzen dut, askotan beti politika futbol partiduak bezala aztertzen ditugu, ez? Eta beti gustatzen zaigu garaile eta galtzaileen arteko kategorizazioa. Ezan dugun bezala politika konplexua da. Momentu honetan nik ez nuke izango batzuek edo besteek irabazten dausen edo galtzen dausen. Eta bereziki ikusi behar duguna da, hemendik epe ertain batera ze gertatzen da. Zeren, berdan ematen diran aldaketak bai esango digute zeinek galtzen duen edo zeinek irabazten duen. Adibidez, Estatu Batuak galtzen badute petrodolarraren hegemonia, horrek ze esango digu Estatu Batuak, nahiz eta inkluso Iran garaitu militarki galduko dutela. Iraken gertatu zen bezala. Iraken Estatu Batuak gerra irabazi zuten, baina bakearen kudeak eta alientzen logika, ekialde hurbilaren kontrol estrategikoa bai galdu zuten. Orduan horregatik galtzaile irabazle logikak aztertzen ditugunean beti kontu zibila gara eta ulertu behar dugu testigura beti konplexua dela, ez. Gero nik egituko nuke, barkatu, gaur egun uste duenak benetan, herrialde bat suntsitzeagatikan Hezbollah desagertuko dena, edo Hamas desagertuko dela, edo Hutiak desagertuko direla, ez du ezer ulertzen geopolitikari buruz. Herrialde, talde armatu hauek
Estatu Batuetako eta Israelek ezarritako biolentzaren gatikan sortu dira. Orduan, uste izanak hauek ez direla bueltatuko, eta ez direla indartxoago bueltatuko sortzen ari den gorrotoa, violentzia, engatik etorriko dira, bueltatuko dira, agian beste izen batekin, agian beste zona batean, baina bueltatuko dira. Orduan, ezin dugu hori ahaztu, ez? Nik uste daruz nagoela, beste ikusi behar dugula pixkatu urrutirago ez okarekan hilabetero edo, porque etorriko dira bueltan. Beraz honek ondorioak izango ditu hamarkadetan. Eta naiz eta erregimen aldaketa bat gertatu Iranen, ez? Eta hori da dirudienez Israelen helburua, agian gauzak berriz ere Estatu Batuak eta Israelek osatzen duten aliantza horri zaizkio agian hain ondoterako, ez? Zuk lehen Irakeko aipatu zuta egia da. Iran nolabait ere indartu zela eta txiiak Iraken eta bar. Nik ez dakit hori gertaliteken berriz, eta batez ere, gero niri atentzia ematen beste gai bat da, zein argi gelditu den herrialde aberats, petroleo ekoizle diren herrialde aberats horiek, ez? Golkokoak, Katar bezalakoak, edo Emirerriak, Saudi Arabia bera ere, ze zaurgarri diren, ez? Eta nola geldituen, ze argi geldituen, hori oso erraz amaitu daitekela. Hor badago adibide bat, oso ikusgarria den agian, eta da, uraren desalinizazio planta horiek, ez? Hori gabe, herrialde horiek akabo. Ez daukate ur iturririk, eta horiek deusezten badituzte, eta Iranek mehatxu egin zuen, horiek deuseztearekin, amaituko lirateke, gobernu horiek edo herrialde horiek, ez? Ez dakit hori ere den lezioetako bat Iranen gerra honen. Bai, gainea, historikoki, Estatu Batuek Golkoko herrialde ezberdinekin izan dituzten aliantzak, justo segurtasunaren bermean oinarritzen dira. Hau da, lehenengo 1984ean Arabe Saudirekin sinatu zuten akordio bat, eta nolabait esan genezake Estatu Batuak segurtatzen zutela Arabe Saudiren segurtasuna eta armak eta defentsa ezberdinak saltzen zidioten, eta ordainez, Arabiarrek egiten zituzte saltzen zuten petrolio guztia dolarretan saldu behar zen. Hori da komentatu dudan petrolioaren mekanismoa. Hori izan da, aliantza horren sustengoa. Zagertatzen da, Golkoko estatuek konturatu dira, gerra erregional batean, Estatu Batuek ezin dutela haien segurtasuna mantendu. Ondorioz, hori ja presidente bat esartzen du. Eta igual momentu hontan, Golkoko estatuen eta Estatu Batuen arteko aliantza mantentzen da, baina gerra momentu baten bukatu egingo da. Eta Golkoko ekonomiek bere burua ikusten dutena oso egoera larrian, zeren oain arte adibidez Dubai izan da kapitalaren nolabaiteko zentro berria. Nor joango da bain Dubaira negozioak zabaltzera haien errentak mantentzera bertan inor? Orduan, azkenengo urteetan eraikidan ekosistema oso partikular hori suntxitzen ari da inhandi baten, ez? Igual, oaintxe bertan ez dugu ikusten, baina nik esango nuke ikusi genezakela. Eta fokoa zabalduz, Txina nola ari da begiratzen, ez? Ze lehen dolarraren esan duzu, transakzioak dolarretan egitearena, nolabait ere hori da Estatu Batuen interesa handienetako bat. Nola begiratzen dio Txinak horri, ez? Txinak baditu interes oso handiak Golkoan ere, ez? Badakigu bere petroleoan ehuneko 90 Iranetik importatzen duela, esaterako, ez? Baina onura atera dezake hortik Txinak? Behar bada ez ditu onura ekonomiko askarrak ateratzen, baina justo komentatzen genuen perspektiba estrategikoena, Txinak bazekien momentun baten, ekialde hurbilan nolabaiteko gerra bat zabaldu zezakela. Orduntze egin dute, gerrarako prestatu handi baten. Baita ere, haien struktura ekonomiko guztia bideratu izan dute, bereziki energia berriztagarrien garapenera. Zergatik, haiek normalean, haiek ez dutelako produzitzen energia fosilak, oso petroleo gitxi daukate haien lurretan. Orduan, ze planteatu zuten, badakigu gure industria guztia petrolioa eta gasarikiko dependientea dela, orduan guazen egoera hontan gure industria eta gure estruktura ekonomiko guztia garatzea, eta orduan joango gara
gutxiago dependitzen Golkoko eta Iraneko petrolio eta gasaz. Baita ere, Errusiaekin harremanak estutuko ditugu, Ukrainako gerraren ondorioz, nolabait izateko hor bezero finko bat. Ekonomikoki behar bada lortuko duten inpaktua handia izan daiteke, dena den, kontuan izan behar dugu, Txinako petrolero guztiak bai pasatu direla Hormuzetik, orduan, inpaktua momentu hontan leundu daiteke. Orain Estatu Batuek esan dute ez dietela utziko pasatzen, ez? Irandarrek usten diete, baina Estatu Batu horrek geldituko dituztela. Eta duela bi egun berriz ere Txinako petroleroak bertatik pasatu ziren eta inorketze berezen esan. Badakigulako. Hori baita ere erakusten digu semot zelan aldatu diren boterearen logikak, gaur egun, ez? Ze adibidez Venezuelan sartzen ziren petrolio guztiak hiltzen zituzten. Eta saltatzen zituzten zuzenean. Hemen ikusten dugu guztiak ez dituztela gelditzen, ez? Orduan, ekonomikoki bai inpaktu negatibo bat egon daiteke, eta hori aurrek usten dute, baina badago diplomaziaren edo politikan perspektibatik aztertu behar genuen elementu bat. Oaintxe bertan, Estatu Batuen prestigioa diplomaziaren perspektibatik zapustuta dago. Nor konfiatzen du Estatu Batuetan oaintxe bertan? Oso gutxik. Inorkez guk ere ez dugu konfiatzen, Trumpek zatitu nozetan, ez? Eta, ze gertatu da oaintxe bertan adibidez Taiwanen? Taiwaneko autoridades berdinek Txinara joan direla, ulertuz, behar bada, egungo testu inguruan, Estatu Batuak jadanik ez direla segurtasunaren edo diplomaziaren garante. Eta Txina bai, bere burua azaldu nahi du diplomaziaren hegemonia berri hori bezala. Zein, Natale, ikusten duzu lehen esan duzu, ez? Epe luzera begiratzearena edo Trumpek nolabitere erabakiak hartzen dituela epe laburrean, ez? Ez dakit beste klabeetako bat gerra honen klabea, eta ja honekin amaitzen dugu hau, gero galderetan nahi bazu hitzein dezakegu Irani buruz gehiago, baina ez dagoen ere kalkulu ekonomikoa. Nik ezin dut imaginatu zenbaterainoko boterea daukan Trumpek, Twitterren edo Truth Social, bere sare sozial berezi honetan, mezu bat idaztearekin, bere mobiletik mezu bat idazi, eta petroleoaren prezioa igo edo jaisteko boterea du. Momentuan, berak horrela egiten du. Tentsioa, distentsioa. Tentsionatzen dut, petroleo igotzen da. Distentsioa, merkatuak jaitsi egiten dira, gora, bera. Ez dakize puntutaraino, eta nik nire buruali galdetzen diot egunotan, Trump bera agian edo bere kolaboratzaileak eta bere inguruko enpresa guztiek eta lobbyek zenbat diruari diren irabazten egunotan, ez? Eta hori ez ote den beste klabeetako bat. Trump hau ez ote den erabiltzen ari, ez? Nik uste argi gelditu zela duela egun gutxin, ez jakintzutenean, bazeudela inbertsio batzuk egin zirela azkenengo momentuan, Trumpek Twitterren esan aurretikan, o bere sare sozialean esan aurretikan gauzak bake bat zegoela, ez? Suete bat zegoela, eta justo 2 minutu edo 1 minutu batzuk lehenago inbertsio batzuk, mugimendu arraro batzuk egon ziren, eta bain aztertzen ari direnak. Nik uste lehen esan degula, zakit borjak eduzuk esan dezu, bi gauza dela hemen, gauza da Trump eta beste bada Estatu Batuak. Orduan, Estatu Batuak dirutza galtzen ari da orain zertan. Dirutza. Inbertsio asko atera egin dira. Inbertsio asko gainera ez dira bakarrikan atera, baizik eta bere kontrakoara jundira, ez? Ikusi dugu, jundirela Txinara. Enpresa asko ere bai, eta Europar Batasunak ere bai, nolabaiteko dependentzia asko murrizten ari da, eta gai, orain ikusi dugu, Sánchez jundela Txinara. Orduan ikusten dugu garbi eta garbi, inflazioak gora egin du, inbertsioak jetxi dira, eta Estatu Batuak nolabaiteko botere ekonomikoa galtzen ari du. Baina Trumpek ez. Trumpek dirutza irabazten ari da. Nik uste Trumpek erabiltzen duela presidentzia bat, bere diru propioa eta partikulara handitzeko. Eta nik uste berak nahiko argi izaten dula. Helburua da, nik uste horregatik harritzen hau asko, ez jende harritzen geranen oraindikan, berak hau publikoki esan du, ez da, sekretu bat, arrotzen da. Pozik dago, ez, bere buruaren txertan, Jesus bezala jarri du, ez da ikusuten, ez da kainon garrazorikan, hori publikoki izateko eta alakoak izateko, eta horrengo urrean medikua da, eta jazta, eta ez da zer gertatzen. Eta ez da, ez da ezer ez gertatzen. Herrialde oso bat anikilatzeko ameatxua egiten du interneten, eta ez da ezer ez gertatzen. Eta nik uste orain asko gure buruare pentsatu behar dugula ere bai, hau ikusita gertatzen ari dela, eta hau ikusten ari ginela, ez? Nolatan utzi degun hau gertatzen. Nire burua hori askotan etortzen zait, ez? Nola gertatu liteke horrelako partiduak, eta ez bakarrikan Trump, baina Trump ikusi dezakegu, baina Alemanian ere bai badago,
AFD-ko lider hau dela immigrazioaren kontrakoa dela eta familia tradizionalen aldekoa dela, baina dago Sri Lankako emakume batekin ezkonduta. Alice Bay dela da AFD-ko. Eta lesbiana da. Hori da, Sri Lankako emakume batekin ezkonduta dago eta ari da immigrazioaren aldeko eta familia tradizionalen alde abokatu. Ez dakit. Gauzatatu dira orduan, gure burua nola liteke politika horiek horregotea, hain argi egotea eta ezer ez gertatzea. Ikusi dugun meme trukaketa hau Iranekin, nik oso ondo pasadet. Baina aldi berean, ari gera jende askoren bizeri buruz hitz egiten, Iraneko enbajadak meme bitartez Trumpekin komunikatzen. Hau da gaur egungo geopolitika, hau nahi dugu. Niretzako ere da, ze onartzen ari gara eta zer normalizatzen ari gara, porque niri leheno, Trumpek zeuz egiten zunean, begiratzen unea fake news bazuetzan. Ezin zan egia izan. Ezin zan egia zan bele meme bat egitea, eta orduan egiten nun, begiratu, ziurtatu hori egia zan. Ja ez dut ziurtatzen. Ja dena sinisten dut. Horatzen dute, adibidez, Obama azaldu zuenan tximino baten moduan, eta denok esan genuen ez, hau ez da egia. Eta egia da. Orduan niretzako arriskua da ere bai, ze normalizatzen ari garen politika munduan gaur egun. Bueno, gero, jarraitu horretaz, laburrago eta azkarrago pasako gara gainerako gaietatik, eta gero itzuliko gara nahi baduzu berriz Iranera. Baina begiratu nahi diogu gainerako puntu estrategiko hoiei, ez? Bueno, urrengoa... Panamako kanalaren garrantzia estrategikoaren neurrikoak dira, azpiegitura erraldoi honen zenbakiak ere. 82 kilometroko ubideak Atlantikoa eta Ozeano Barea lotzen ditu, esklusa sistema baten bitartez. Ontziak 26 metroko altitudera igo behar dituzte. Operazio konplexu hori egunean 36 aldiz egiten dute. 13.000-tik gora kargaontzik zeharkatzen dute ubidea eta horrek onura ekonomiko handiak uzten ditu herrialde honetan. Kontutan hartuta, ontzi bakoitzak 200.000 eta $1.000.000 bidesari artean ordaintzen duela aldiro. Kanalaren erabiltzaile nagusia Estatu Batuak dira, Txinaren aurretik. Bi potentzien arteko tentsioaren itzala handia da Panaman, izan ere, azken urteotan, Beijingekin akordio estrategikoak sinatu baitzituen Panamako gobernuak eta orain itun horiek eten eta Washingtonen altzora itzuli da. Donald Trumpen presiopean. Badaude, geopolitikan choke point bezala deitzen diren zonaldeak, ez hau da, eta nola izan barko litzateken euskaraz, ito puntuak edo puntu estuak, ez? Bertatik ekonomiaren zatia handi bat pasatzen da, Hormuz, lehen azartu duguna, choke point horietako bat da, beste bat da, Panamako kanala, ez da? Estrategikoki hor ikusten ari gara eta azken hilabeteotan gertatu dena ikusita badela baita ere gatazka puntu handi bat, kanala, Karibe osoa, Venezuelarekin ere ikusi dugu, eta hor berriz ere Txina eta Estatu Batuen arteko lehia hor dagoela. Lehen Txinak nolabait ere zeukan abantaila bat, portu horiek kontrolatzen zituelako, Trumpek txinatarrak kanporatu egin ditu Panamatik, eta orain bereiek kontrolatzen dute Panamako kanala, bide batez, Panamako kanaletik pasa ziren Venezuelara bidali zuen armadaren zati handi bat, ez? Ez dakit, lehia horren beste eszenatoki batean gauden, edo Karibeak eta Latinoamerika korokorrean, baina batez ere puntu horrek ze garantzia estrategiko duen. Azkenin ulertu behar dugu, lehenik eta lehen gatazka puntu horiek eta puntu logistiko horiek klabeak direla nazioarteko politikan eta nazioarteko ekonomian. Hauen kontrola izatea fundamentala izaten da. Txinak oso argi izan dago historikoki, bereziki azkenengo urteetan, portuen kontrola edo presentzia handia izan behar duela. De hecho, ez daude hain urrun, Bilboko portuan nahiko negozio zabaldu dituzte azkenengo urteetan. Bilboko portua kudeatzen duen enpresa txinatarra da. Horregatik, zergatik, zure ekonomia guztia dedikatzen bada momentu honetan esportazioetara, esportazioetan klabeak diren bideak eta portuak kontrolatzea edo kudeatzea kriston abantai estrategikoa suposatzen duelako. Orduan, Panamako kanala estrategikoa izan da Estatu Batuen influentzia ekonomikoa ulertzeko bereziki Latinoamerikan eta Karibean, eta gatazka, Txinaren eta Estatu Batuen gatazkaen aurpegitako bat Panamako kanalean gertatutakoa izan da. Duela 2 aste, Txinako Costco enpresak ezan zuen, jadanik, Txinako barkoak ez dira bertatik pasako. Zer gertatu zen, Panamako gobernuak
deitu egin zien haiei ezanez, mesedez pasatu itzazuet, ze momentun baten Trump desagertuko da eta bueltatuko gara ditugun akordiotara. Orduan, hauek dira, nolabait, gatazka edo talka hori ongi adierazten duten beste puntu bat, ez? Eta gero, kontuari zen behar dugu, ez da bakarrikan Panama, Venezuela da, Mexiko da, Kuba, Brasil, hau da, ulertu behar dugu, bai, herrialde bakoitzak bere interpretazio eta bere analisi propioa behar ditula, baina hortaz aparte logikak beti zonalde eta geografiaren perspektibatik heldu behar dioguni, ez? Hau da, Karibea edo Latinoamerika da, edo esan da tradizionalki, estatu batuen atzeko patioa, ez da? Eta lehen, Natale, zuk esaten zenuen, Trumpek Monroe doktrina, edo Don Roe deitu du berak, ez Monroeen ordez Donalden doktrina delako, aldarrikatu zuen Venezuelan egin zuen operazio militarra justifikatzeko. Zer bilatzen zuen Trumpek Venezuelan? Erregimen aldaketa ez da gertatu, denek ikusi dugu nor dagoen oren boterean, Delcy Rodríguez dago, hau da txabismoaren eta Madurorekin gobernuan egondakoa. Zer bilatzen zuen Trumpek? Petroleoa edo ze interes daude hor? Nik uste Trumpek erabaki duela, estatu batuak orokorrean, zuk esan bezala, ikusi duela bere segurtasun eremu bat, Amerika osoa, bere segurtasun eremu bezala, ez? Zer bilatzen zuen, duela gutxetzen zuen politikari batek hemen, ez dakiela nola egiten duen Trumpek, baina demokrazia bilatzen duen toki guztietan petrolea aurkitzen duela. Kasualia, Berak demokrazia bilatzen du, baina petrolea aurkitzen du. Eta nik uste azkenean argi dagoela, berak nahi zuena zen, hango rekursoak konstiente zala, ez? Nola baiteko, Venezuelak, naiz ni oso aldekoa Venezuelana, baina hori hortaz aparte dijoa, bere harremanako Venezuela etzegoela prest bere nahiei baietz esateko baiela bai, interes batzuk zituela Txinarekin, Rusiarekin, eta beste herrialde batzuekin, eta babes bat bazeukala, eta nik uste erabaki zuela, nik uste ere arreta nolabait ere areara mateko, aurkituztu aitzaki bat, eta hiperbole politiko hauetako bat asko urantzaizkionak, asko narkotrafikoa dela edo dirudiena, baina interesa zan nolabaiteko kontrol hori mantendu, eta handauden baliabide natural guztiak ere bai kontrolatu. Eta baita ere nik uste Kubarontzere gerturatu. Kubare hor dago, egonda, eta jarraitzen du, nahiz da jende asko ez ulertu nola jarraitu dezakeen. Baina hor mantentzen ari da, berak nolabait defenditu zuen, berak nahi zuela gizarteriaren beharrei, onaiei erantzun nahi ziela iraultza politiko batekin, eta Kubak ere horrela egingo zuela. Zer uste dudanik, berak nahi zuela nolabait ere argi utzi ez bakarrikan Venezuelari, baizik eta Amerikako kontinente guztiari, berak gaizela hori egiteko. Eta preste egon zitezen, ez bali mazoden berarekin, bera aurkaztu dela, eta orduan bera aurkagoteak presti bat zeukala, eta presti hori ordintzeko preste egon bat luketela. Eta uste duzu, Iranekin lotuta dagoela, egin zuena? Nolabait ere, hornidura bermatzeko, gaur bertan Repsol gaur hasi da operazioak egiten, eta Venezuelako petrolea ustiatzen. Ez da hori biak lotuta dauden bi operazio horiek. Bai, nik uste argi dagoela berri ere demokrazia sartzera juntzen, ala esan zuen berak, eta berri ere petrolea aurkitu du. Orduan nik uste hemen gainera oso argi dagoela ikusten baldin badago entzeintzen bere nahiak argi daude ez zirela humanitarioak, hori badakigu, baina nik uste ez dut iranera bultatu baina egia da adibidez ikusten baldin badago zeintzen egoera momentu horretan Iranek iraultza batzuk eduki ditu azkenengo urteetan, Masaminiren iraultzaren ondorioz 18 urte zituen eska hori gaizki jarri zuela, jilaba gaizki jarri zukala, eta orduan jipoitu zuten eta akatu zuten poliziak, eta horren da gero egon ziren iraultza sozial batzuk, eta iraultza horiek nolabaiteko malgutasun bat eman zieten gauza batzuei. Eta berdina gertatzen ari zen, azkeneko hilabetetan, Trumpen inbasioen aurretikan, nolabaiteko iraultza sozial batzuk zeuden, inflazioa dela eta gobernua oso asko ahuldu zen. Baina Trumpen inbasioa eta gero, gobernua indartu da, orain babesa dauka, ikusi dute zeinetik babestu behar duten, eta inkluso alternatiba bat zegoen, Pahlavi, estatu batuen atzegoela, eta berak egin zuen estatu baten inbasioaren alde, eta bera alternatiba politiko bat zan, eta ikusi dute egoera, eta baina alternatiba politiko hori, esan dute, pertsona gai balin bada Trump babesteko, ja ez dugu alternatiba politiko bezala nahi, eta apaten nahi atola,
inoiz baino indartsuago, inoiz baino ez, baina azkeneko urteetan baino indartsuago bilakatu da bere narratiba politikoan. Orduan, bere helburua zeintzan, berak dio demokrazia lortzea. Zeintzen benetan ikusi dut, 25% merkataritza eta energia kontrolatzen zuen eremu bat kontrolatzea. Bere Don Roe doktrina, Monroek Ameriketara mantendu zuen, Don Roek zabaldu du. Eta zuk uste duzue Venezuelakoa ondo atera ondoren, operazio hori uste zuela Iranekin gauza bera gertuko zela? Bai, ezkenin nik uste Venezuela erlazionatuta daola gerora Iranen gertatu danaekin. Lehenik eta lehen justo Natale komentatu duena narira. Petrolea esportatzen duen herrialde bat ziurtatzen baldin badugu, horrek esan nahi dau, petrolea enpresak gora egiten dutenean guk, edo estatu batuek, haien perspektibatik, petrolea izango dutela. Bai, haiek produzitzen dutelako, bai, haien pean dagoen gobernu baten kontrola daukatelako. Gaina, nik esango nuke, Trumpek ikusi zuela, sartu algara Caracas'en, Maduro baitu, atera, gauzak aldatu, eta gero gure interesak bermatu inolako kalte barik. Orduan, nik bai pentsatzen dute inandi baten, Trump bere buruan zeukala, Iranen errepikatuko zuela eskema berdina, Ali Khamenei akatuko zuela, eta guztia desmoronatu egingo zela. Zertatzen da, Venezuela eta Iran oso herrialde ezberdinak direla, eta haien sistema politikoak eta haien indar puntuak oso ezberdinak direla. Ez, badaude, egon dira bi herrialdetan barne gatazka ezberdinak, badaude protesta eta kontestazio logika ezberdinak, herrialde guztietan dauzen bezala. Herrialde guztietan, jende gehiana ez dago beti gobernuaren alde. Orduan, tentsioak daude. Orduan, bai dira, erlazionatu dauzen bi elementu, ez? Nik, Venezuelaren kasuan, nabarmendu nahiko nituzke, 3 aldagai, justo, komentatu dugun baliabideen kontrola, gero, baita ere, hemisferioaren kontrola, hau da, zu Venezuelan irabazle bezala ateratzen baldin bazara, zure indarra errebindikatzen duzu, hau da, ezaten duzu, ni Amerikako estatu batua naiz, eta kapazanaz, hemen sartzeko, eta hemen irabazteko, eta hemen nire interesak bermatzeko inolako kostu barik, ez? Orduan, horrek indar mezu bat ematen dio munduari. Eta, horietaz aparte, badago oso gitxitan komentatzen den elementu bat, dala justo, komentatu dugun petrodolarren aldagaia. Venezuelak bere petroleoaren 85% esportatzen zion Txinai. Esportazio hau, yuanetan edo renminbian egiten zen. Orduan, Venezuela zure influentzia esferara erakartzen baldin baduzu, Maduroren baiketaren ondorioz, zu logika hori mozten duzu, ondorioz. Dolarraren indarra bermatzen duzu handi baten. Orduan, horrela, baita ere, ziurtatzen duzu, dolarra izango dela oaindikan munduko divisa erreserba nagusiena, eta ondorioz, jendeak dolarrak beharko ditu energiako merkatutan operatu alizateko. Eta hori da, estatu batuen gaur egungo hegemoniaren pilar handietakoa. Aldagai hori edo puntu hori dela klabea. Zer gertatu litzateke? Maiguzu geoekonomia klase, mikroklase bat. Zer gertatuko litzateke? Transakzio hori guztiak, petroleoarenak, bapatean, dolarretan egin ordez, juanetan edo beste txampon batzuetan egingo balitz. Zer gertatuko litzaioke estatu batuetako ekonomiari? Default egoera baten zartuko ziren, bankarrotan. Hau da, ulertu behar dugu, petroleoen merkatuetan, eta baita ere merkatu finantzeroetan, operatu nahi duten enpresatan herrialde guztiak, dolarrak erosi behar dituztela, bertan merkatu horietan operatzeko. Hau da, enpresa hauek nori erosten diote dolar hauek? Estatu batuetako erreserba federalai. Horrek ze suposatzen dau, erreserba federalak dirua lortzen duela. Eta diru horrekin ze sostengatzen da, estatu batuen gastu publiko guztia, honen artean ejertzituaren finantzazio guztia bermatzen da, eta baita ere aplikatzen dituzten politika guztia. Estatu batuak beti saldu digute nolabaiteko liberalismoaren paradigma bezala, estatu batuen interventzionismo publikoa oso handia da. Eta baita ere
logika horrek zer egiten du, gastu publikoa disparatu egin aldala, inflazioa kontrolatuz. Hori apurtzen baldin bada, Estatu Batuen gaientasun ekonomikoa akabatzen da. Gainak gaur egun ez dakalako benetan lidergo teknologiko eta industrial argi bat, justo gaur egungo potentzia industrial eta teknologikoan Asian kokatzen direlako. Hegemonia leia horretan garrantzia importantea. Ulertu behar dugu hegemonia oso komplexua dela, eta hegemonia ez da bakarrikan nork dakan ejerzitorik handiena, ez? Dimentsio ez duarrinak daude, ekonomikoa, diplomatikoa, militarra, kulturala, orduan, atal edo dimentsio bakoitzan baita ere azpiatalak existitzen dira, ez? Horregatik hegemonia, guri asko gustatzen zaiguna, por cierto, oso komplexua da. Hegemonia neurtzea oso komplexua da. Nin behin baino gehiagotan ezatzen diate. Nola jakin genezakea hegemonia handitzen edo murrizten dan, dinot. Ez da indikatzaile soil bat, ez? Faktore asko kontuan hartu behar ditugu. Lehen Natalek esaten zuen, petroleoa agertzen dela, ez interbentzioan edo gatazken egunetan, urrengo estenatokian ere petroleoa badago, egon badago, ez dute ustiatu inoiz eta badago, baina hor beste baliabide batzuek dute garrantzia. Urrengo puntua, Groenlandia. Groenlandian gaude. Ahaztuta egon den lurralde artiko hau orain munduko potentzien arteko gatazka geopolitikoaren erdi-erdian dago. Europa eta Amerika artean dago kokatua eta Estatu Batuetako armadarentzat ezinbesteko gunea da. Gainera, izotzaren urtzeak itsasbide eta baliabide naturala handiak utzi ditu agerian. Horrek urrearen sukar moduko bat piztu du mineral estrategikoen inguruan. Europar Batasunak izendatutako 34 lehengai kritikoetatik 22 daude hemen Groenlandian. Tartean, lur arraroak. 17 elementu kimiko dira lur hoiek eta ez da ohikoa izaten elementu hoiek bakarrik aurkitzea. Arrokan nahastuta egoten dira uranioa bezalako mineralekin batera eta horrek asko zailtzen du haien erauzketa. Baina zenbaterainoko garrantzia dute lur arraroek? Horrelako telefono batek 50 metal ezberdin izan ditzake osagaien artean. Itrioak edo europioak esaterako pantailari argitasuna eta koloreak ematen dizkiote, edo neodimioarekin bozgorailuen imanak egiten dira. Baita ibilgailu elektrikoen motorrak eta Tomahawk misilak edo F-35 gerra hegazkinak ere. Beraz, klima aldaketarekin altxorraren kutsa handi hori irekitzen ari da, hau da, artikoa, bai bide komertzialak irekitzeko, baita baliabide naturalekin, ze garrantzia dauka artikoak eta artikoaren inguruan gertatzen ari diren mugimendu guztiak. Bide batez, Groenlandia horren lasai dago, Trumpek beste atentzio gune batzuk ditu, baina hor dago oraindik ere, Estatu Batuek egiten duten, edo Trumpek egin duen aldarrikapen hori, hau da, Groenlandia gurea izan behar du. Nik uste aldarrikapen hori ez da bakarrikan Estatu Batuetan etorri, ez? Nik uste Estatu Batuak argi eta garbi izan nahi duela Groenlandia hartu nahi duela, erosi nahi duela, edo bestela inbadituko duela. Baina Rusiak ja badaramatza bere presentzia handitu du zona horretan. Batez ere, nolabait Krimeako zona lortu zuen, baina gero badakigu, pixka bat gertatu zen iguala Venezuela lehenengo eta gero saiatu zen Iranekin, iguala ez, ondo funtzionatzen zion Rusia Krimearekin, eta gero saiatu zen Donbassekin, eta berdina gertatu zen logika iguala zen. Etzen espero, gerra hola kronifikatzea. Baina Rusia konturatu zen, bere irteerak, ez, hemen, Rusiako irteerak itsasora, nolabait NATOk kontrolatuak ditula zentzu askotan eta errex gelitu zitzakeela. Pixka gertatu den gauza iguala hormuzekin. Orduan hasi zen beste bide komertzial batzuk bilatzen. Eta, kambio klimatikoarekin, urtze garrantzitsua gertatu da Artikoko zonan, eta ruta komertzial asko ireki dira. Eta Rusia hasi zen ja, baina gauza desberdintasuna ez, isilka, etzun ezer esan, etzun presentziarek hartu, hor presentzia badago, baina etzen hain nabaria izan, eta pixkanaka nik uste bere burua posizionatzen hasi zela Artikoko zona askotan. Ruta komertzialagatika, baina batez ere urtze horretan, bideoan mentzionatzen diren mineral asko oraintxe bertan estaliak daude, baina urtzeak horrela jarretzen mani badu, mineral horiek agerira aterako dira eta teknologika aurrera egin ere bai erresagoa izango da hauek agerian gelitzea. Orduan, nik uste
Estatu Batuak bazekiela Rusiaren presentzia gero handiagoa zela zona horretan, eta presentzia hori nolabait aurreratzen saiatu zen. Ez zuena espero, nik uste izan zen Groenlandiaren posizionamendua hain drastikoa, nik uste denek espero genula, egia da Dinamarka nahiko Estatu Batuen zale izan dela historikoki, eta nik uste zuela agian espero hainbesteko posizionamendua zehatza edo argia, ez dugu zerikusirik eukin nahi Estatu Batuekin. Eta Groenlandia, batzutan Groenlandia zen, bestatuan Islandia zen, ez dakegu oso argi zer kokizatu nahi zuen, baina Groenlandia uste ez zela, azkenengo aldiz, entzunela. Eta orduan Groenlandia saiatzen hartu zen, baina legalki hori ezinezkoa da, ezin da egin, Groenlandia Dinamarkaren parte da, Dinamarka orduan baitaren NATOren parte da, eta horrez gain ere bai, naiz eta Dinamarkak nahiko balu, legalki Dinamarkak ezin du ezer ez egin, Groenlandiak ez bali madu onartzen, hori legalki ezinezkoa da. Orduan Dinamarkak nahiko balu ere, Groenlandia saldu edo eman, legalki ezingo luke. Groenlandiak onartu beharra dauka, bere biztanleriak. Baina horrelako egoera, ez dakit, paradoxa bat gertatu zen momentu batean, zuk esan duzu, NATOren bi aliatuk tropak bidali zituzten. Danimarkak, Alemaniak bidali zituen, Frantziak bidali zituen, simbolikoki balin bada ere, ez? Baina, nolabait ere, beraien aliatu baten erasoaren beldur. Eta nik uste berriro ere agertu zela ez, galera, nolabait Borjak mentzionatu ditu ez, hegemonia galera desberdina daudela, eta nik uste hemen beste galera nabari bat gelditu zela ez. Europar Batasunak denbora badarama nolabait eztabaidatzen, ea militarki gehiago presatu beharko liratekeen, ea independentzia handiago bombardun NATOrekiko, errestentzian dago herrialde askotan gerrarekiko, inbertsioarekiko, eta batean Europar Batasunak esan zuen, agian, erratu behar dugu, agian NATOrekiko dependentzia murriztu behar dauka. Eta hori, Estatu Batuarentzako ez da bat ere ona. Orduan ikuste beste galera bat ere argi hor gelditu dela, eta Frantziak eta beste materialek prestatzen ari direla ez. Alemania ikusi dugu duela aste pare bat, esan duela 17 eta 40 urten arteko mutilek abisatu behar dutela herrialdea 3 hilabete baino gehiago utzi bat usteko asmoa bali badaukate. Orduan Europa ere, OTANetikan kanpo prestatzen ari da, eta dependentzia horien murrizten ari da Estatu Batuekiko. Europan aldaketa handi bat ari da gertatzen, ez? Honen aurrean. Bai, nik uste Europatik jaulertzen dela mundua aldatzen ari dela, eta nolabait aldaketa honen aurrean nahiko deskologatuta daude, ez? Ni oso kritikoa naz beti Europarekin, eta beti ezaten dut Europan ez dagoela estrategiarik eta ez dagoela epe luzerako inolako perspektibarik, ez? Gogoan daukat, duela urte pare batzuk egiten zela autonomia estrategikoa buruz, ez? Eta Europaren perspektibatik, bazan hori nolabait bide komun eta propio bat erekitzeko nolabaiteko apustu bat, baina Ukrainako gerraz izanean, autonomia estrategikoen plan guzti horiek kajoi baten utzi egin ziran, ez? Eta gaur egungo egoeran eskara bueltatu autonomia estrategikoen logika buruzko inolako diskurtsoak ikustera, eta gaude nolabaiteko egoera kafkiano baten, ez? Groenlandian gertatutakoa horren paradigma izanik. Ikusten ari gara badaudela Europan gerraren aldeko gobernuak garatzen ari direla, ez? Alemania bertan dago, Polonia oso indartsuari da bere garapen militarraren alde influitu nahiean. Kontua da, ez dakidana da, noren kontrako garapen militarra bideratu nahi dan, ez? Haindikan planteatzen ari garan ea Rusia etxaia den, baina behar bada etxaia naton barrun dago Europarrentzat, ez? Zeren, justo aurrago komentatzen genuen, ez? Behin baino gehiagotan planteatu diate, ea Rusiak Baltikoko herrialdeak inbadituko dituen, eta nik planteatzen dut, hori gertatzen baldin bada, behar bada, 3. Mundu Gerra batean kokatu genezakela, ez? Eta nik esaten dut beti, Rusia eszenatoki hortan ez dagoela irabazten. Hau da, guztiok hiltzen baldin bagara, Rusia baita ere ez dago irabazten. Orduan, eszenatoki hori, bai, probabilitatea badago, ez? Baina oso saia izango litzateke olakoa egon, ez? Orduan, nik uste badagola Europar estatuen perspektibatik, nolabait, kenesanismo militarraren garapen baten apustua, bainzakit oso argi, baldin badakite zeren aurrean izango dan garapen militar hori, ez? Autonomia, ez da gehien aipatzen den hitza orain, autonomia, defentsan, autonomia. Baina justo, NATOren inguruko eztabaida zabaltzen zanean, ez? Gogoan daukat nolan
NATOko kide guztiek bere barne produktu gordinaren 6% dedikatu behartze dioten defentsai ez, baina hori bakarrik bideragarria zen estatu batuei armak eta defentsa sistemak erosten baldin bagenien. Orduan, hor autonomiaren logika jadanik zapusten da. Orduan, horregatik bete ezaten dut Europak ez daukala proiektu logiko bat, ez? Zer azkenin, zu estrategia garatu nahi baldin baduzu eta bermatu nahi baldin baduzu, logika horrekin ze egiten ari zara, estatu batuekiko daukasun dependentzia hori areagotu. Bai, nik horatzen dut, iaz izan zen, denbora iazkena pasatzen da, Mertzek hauteskundeak irabazi zituenean Alemanian, hauteskunde gauean bota zuen horrelako titular bat, esan zuen, gaurtik aurrera hasiko da independentzia, estatu batuengandik independentzia. Ez? Kontutan hartuta, Alemanian dagoela estatu batuek munduan daukaten basea handiena, Ramsteinen basea, eta nolabaiteko okupazio militar bat ere badagoela estatu batuena, 1.000 tropa inguru ditu Europan zabalduak. Italian, Alemanian, Frantzian ez dauka baserik, baina Espainian ere baditu. Nik ez dakit hori posiblea den, edo diskurso populista baino ez den, emertzen aldetik. Zuk diozuna gatek hain zuzen ere, azkenean dependentzia hori dagoela. Nik beti planteatzen dut, politikan diskursoak analizatu behar direla, baina baita ere praktikak ez. Gaur egun, adibidez, aurreko gaiari bueltatuz, zein da Iraneko gerra gehien babesten duen gobernua, Alemaniako gobernua. Orduan, batzutan diskursoen eta realitatean arteko desberdintasun anitzak ematen dira ez. Eta baita ere gogoan izan behar dugu nondik datorren Friedrich Merz, Black Rocketik datorren tipo bat da. Ez? Eta badakigu holako erlazioak normalean eten daitezke, baina ez dira inoiz apurtzen, ez? Orduan, nik esango nuke, bai, Europan dausen interes guztiak kudeatzea beti izan da zaila, ez? De hecho, Europako instituzioek logika tensoi kudeatzen saiatu dira historikoki. Baina kasu honetan, nik esango nuke ez dagoela ideia batzuk daude airean, oso ideia orokorrak, oso ideia behar bada idealistak direnak, ez? Baina nik ez dakitzen pututa arte dagoen epe ertain edo luserako plan bat benetazko autonomia hori garatzeko, edo baldin bada diskurso bat, Groenlandian gertatu zen bezala, performance bat egiten dugu, 3-4 soldadu bidaltzen ditugu oroporretan, eta gero bueltatzen dira astebururako, eta horra salbatzen dugu momentu ondako un papeleta hau erridikulua egin barik, ez? Zuk lehen esan duzu, hegemonia definitzia oso zaila da, parametro asko daude, segun eta nondik begiratzen diozun, ez? Groenlandiak frogatzen duen beste gauza bat da, Txinaren nagusitasun teknologikoa egitate bat dela, hau da gertatzen den zerbait dela, ez? Eta zerikusi handia daukala, Txinak jakin izan duelako baliabide naturalak, hau da, lur arraroak edo mineral kritiko horiek pilatzen, ez? Lagoriko hamarkadatik, Deng Xiaopingen gobernuetatik, hasi ziren, hain zuzen ere, hori guztia eskuratzen, ez? Eta orain abantaila ikaragarria dute. Ez dakit, autonomia, Europak behar duen autonomia hori, teknologiaren alorrean, eta adimen artifizialaren kontua hor dago, posible den. Europa berandu egidabilen, ala posible den hori dena eskuratu, eta ez dakit, hor ere... Nik uste posible dela, galdera da nola, eta zer prezio pagatzeko prest gauden. Nik uste esan dudan bezala, estatu batuen eta Europar Batasunen arteko desberdintasuna da, estatu batuen diskursoa asko simpleagoa dela, eta diskurso simple bat betetzea asko zerrexagoa dela. Europar Batasuna dauka azkenean dikotomia bat nahi ditugun labeteko gizaskubideak bermatu, baina aldi berean nahi dugun labeteko ejertzito militar bat nahiko indartsua disidentzia bat, nolaiteko disuazio maila bat egoteko, baina aldi berean ez dugu horretan gastatu nahi dirua, porque, claro, hezkuntza garrantzitsuagoa da, eta orduan interesak eta konplexidadea handiagoa denean, nolabaiteko mundu guztiaren beharrak eta nahiak asetzea askoz zailagoa da, ahotsak askoz gehiago direlako. Orduan nik uste galdera da zeintzuk diren prioridadeak denak ezin dugulako ase, estatu batuen prioridadeak askoz argiagoak dira eta simpleagoa dira, gureak zeintzuk dira, eta zein da pagatu nahi dugun prezioa prioridade horiek asatzeko. Izan ere prezio bat ordaindu barra daukagu, galdera zein. Baina nik uste ez gabiltzara berandu, nik uste dakit berandu hitza ere aplikatzekirik badagoen politikan zentzu askotan, berandu ez gabiltza, behar badago, politika aldakorra da, beharrak ere aldakorra direlako, eta aldakorra izan beharra dauka.
Zortziak eta 20 dira, ja, amaitzen joan behar dugu, eta baina azken begiratu bat eman behar diogu ezinbestean, Txinari. Eta Txinan, nolabait geldiunetxo bat egin behar dugu. Hain zuzen ere, Txinaren atzeko patioari begiratuko diogu. Txina hegoaldeko itsasoa munduko gune geoestrategiko beroenen artean dago. Ur hauen kontrola eskuratzeko partidan, merkataritzaren garraiobide kritikoak, teknologia eta energia iturriak daude jokoan. Kapones uhartean gaude, Filipinetako kostalde aurrean. Honaino iristen dira patrulla txinatarrak. Izan ere, Beijingek ur hauen gaineko subiranotasuna aldarrikatzen baitu, mapa historikoak oinarri hartuta. 9 puntuen marra deitutakoak nazioarteko legedia urratzen du, eta Filipinak, Vietnam edo Malaisiaren burujabetzarekin talka egiten du. Tentsio horren ondorioz, Txinako itsasoaren militarizazio isila gertatu da azken urteotan. Txinak irla artifizialak eraiki ditu Paracel edo Spratly uharrien gainean, eta Estatu Batuek berriz haien baseak ugaritu eta maniobra militarrak areagotu dituzte aliatuekin batera. Filipinetako Ferdinand Marcos Jr. presidenteak elkarren arteko defentsa bermatzeko ituna sinatu du Estatu Batuekin. Provokazioa Txinaren begietan. Nazioarteko zuzenbidea urratzen duela, diote Vietnamek, Filipinek, Malaisiak eta bar, Txinak aldarrikatzen duelako itsaso hori guztia berea dela. Mapa historikoak eta oinarri hartuta. Baina Txinak ez du herrialde bat ere bombardeatu, momentuz, ez du beste estilo baten aurrean gaude, ez? Nik uste Txinak beti ekidetzen duela nolabaiteko enfrentazio militarra, ez da oso badauka ejertzito bat, eta nolabaitek ateratzen du desfiletan eta ateratzen dira, baina berez ikusten balegu politikoki Taiwaneko mehatxu batzuk egon dira, baina bere politika modua ez da hain intervenzionista o ez militarki intervenzionista. Intervenzionistea da, ekonomikoki azpiegiturak egiten ditu, eta beste modua da, bere influentzia politikoa ziurtatzeko egiten du, baina beste modu batean. Orduan, kasu honetan ez du behar izan ere herri olegu guzti hauek, bai Vietnam, bai Malasia eta nolabaiteko dependentzia ekonomiko badakate zentzu askotan Txinarekiko, orduan bere poterea ezertzeko bidea aurkitu du. Nolabaiteko akordioa daude, ez du inork horko egonkortasuna urratu nahi ez da ere ez, orduan mundu guztiak badaki tensio batzuk badaudela, nahi batzuk ere badaudela, baina nahi horiek ekonomikoki asetu dira nolabait, edo lasaitu dira. Nik uste beste modu badela funtzionatzeko. Eta hori ere ikusi dugu Iranen gerran ere bai, Txinak egin zer egin du. Egin ez du ezer ez egin, ez du egiteko beharrik euki, itxoin du. Estatu Batuak egin du guztia, hon egon da. Asko irabazi du, baina egin zer egin du, ez? Bere diskursoa o diskurso falta, o akzio edo akzio falta. Kasu honetan izan da pasibidadea eta oso ondo zaio. Bai, eta ondo doazkio gauza gainera, ez? Nik ez daitu hori den Txinaren estiloa, Borja, zuk ikertu duzu Txina eta ezagutzen duzu, ez dakit nola laburbildu genezake ja hau amaitzeko, ez? Gure hitzaldi hau. Txinaren atzerri politika, zertan datzan eta zein den bere estrategia. Justo horretik komentatu dugun bezala, hegemonia neurtzeko forma ezberdinak daude eta dimentsio eta aldagai ezberdinak daude. Txinak garapen prozesu historiko baten pean dago, ez? Orduan ulertu behar dugu, hegemonia nolabait ziurtatzeko indarra erabili aldela, baina baita ere konsensuak eraiki. Orduan, Txinak ulertzen du, konsensuak eraikitzea, bereziki perspektiba ekonomiko batetik, behar bada efizienteagoa dela. Zergatik, justu komentatu ditugun herrialde guztiak, gatazka territorialak dituzte Txinarekin, baina guztian kide komertzial nagusiena Txina da. Haien herrialde guzti hauen importazio gehienak Txinatik etortzen dira. Haien herrialde hauen eksportazio guztiak baita ere Txinara dijoazte. Orduan, erlazio ekonomikoak eta dependentzia ekonomikoak oso garrantzitsuak dira perspektiba hegemoniko batetik. Eta gainera, lotura ekonomiko horiek mostea oso zaila izaten da. Zergatik, zure energia guztia herrialde batetik etortzen baldin bada, zuk kontsumitzen dituzun ondasun guztian herrialde bakar batetik etortzen baldin badira, orduan, zu herrialde horrekiko dependentzia daukazu. Orduan ezin dituzu logika horiek moztu.
Ondorez Txinak za egiten du, negozioak egin. Gainera Txinai ez zaio interesatzen herrialde guztietan dausen gobernuen egoerak. Txinai berdintzaio Iranekin negozioak egitea, Arabe Saudirekin egitea, Afrikako edozein herrialdekin, Estatu Batuekin, orduan, Txina ez da joaten herrialdetara demokrazia nolabait inposatzera edo bere sistema propio inposatzera. Berdintzaio, Txinak ulertzen duena da, bere hegemonia garatzeko eta indartzeko metodo efektibona dela, diplomazia ekonomikoa garatzea. Diplomazia ekonomikoa eta erlazio ekonomikoa garatzen diren heinean, bere indar politikoa, kulturala eta baita ere militarra indartuko delako. Natalek komentatu du, Txina badauka gerra baten sartzeko ejertzito bat, baina ez dauka zertan erabili behar, zertarako, ze etekin ateratzen du. Bai erakusten dio munduari, ze teknologia daukan eta ze indar militarra daukan. Baita ere garapen beliko bat dauka, ez? Baina zergatik erabili aldagai hori, beste aldagai ekonomiko, politiko eta kulturalak balio dizkio. Eta Estatu Batuek bultzatu dezakete Txina gerra batera? Alegia, ez dakit hor Txinako itsasoan, hego itsaso horretan dagoen tentsioa eta batez ere Estatu Batuek egin duten despliege militar handi horrek aurrez aurre jartzen ditu, esaten da, ego Txinako itsasoa dela, Estatu Batuetako eta Txinako armada aurrez aurre dauden puntu bakarra, ez? Eta ez dakit hor gerra arriskurik badagoen. Arriskua beti dago, tetxo, historikoki Taiwan izan da, gerra horren, edo gerraren posibilidadearen adierazlerik handiena. Ez gertatzen da egungo testu inguruan, eta baita ere Iraneko testu ingurei bueltatuz. Gaur egun, Estatu Batuek ezin dute segurtatu Golkoko herrialdeen segurtasuna. Ondur, Taiwanetik konturatzen ari dira, behar bada, Estatu Batuekin sinatuta dakaten defentsa akordio hori, errealitatea heltzen baldin bada, behar bada hori ez dela betetzen. Gainera kontuan izan behar dugu, perspektiba logiko batetik. Estatu Batuak sartuko dira gerra nuklear baten Pazifikoan dagoen irla bategatik. Berintzaigu bertan dauzen txipen teknologia edo garrantzi geoestrategikoa, ez? Kostuen perspektibatik aztertzen baldin badugu logika hori, haientzat ez da pena merezi. Da, justo komentatu dudana Rusiaren adibidea, ez? Beltikoetan. Orduan, bertatik, bai dago arriskua, ez? Tentsio puntu horiek ematen dira, baina baita ere, mundua akabatzen baldin bada, inor ez dago irabazten. Eta Estatu Batuak bai ulertzen dute, bigarren postu bat hegemonian perspektibatik onartu aldutela, baina logikoa da ez katastrofe nuklear bat, ez? Inkluso Donald Trumpek berak ezingo luke inolako dirurik irabazi. Orduan, beti dago gatazkarako probabilitatea, ez? Iranen ikusi dugun bezala, baina benetan arma nuklearrak jokoan dauzenean, eta Iranek nolan ez daukan arma nuklearrik horregatik gerra probabilitate handiago bat bilakatu da inendi baten. Arma nuklearrak dauzenean beti potentzien arteko talkak eta konflikto militarrak asko neurtzen dira, bereziki dituzten implikazioengatik. Zeren gerra hotzetik mundua 10 minututan bukatu daiteke, nahiz eta guk ez izan horren kontziente. Bueno, 8:30 iritsi gara, eta galderak ere, ez dakit badauden, baina aukera hori eman nahi dizuegu, beraz, niri gaurko zuen hitzetatik eratortzen dudan ondorioetako bat, eta oso interesgarri ditu zaidana da, Trumpen estrategiak, epe laburreko estrategia hau, estrategia kaotiko honek, agerian uzten dituela Estatu Batuen ahuldadeak munduan. Taiwan aipatu duzu, Taiwanek nola begiratzen dion Estatu Batu izan ez, ostras, agian ez da infidagarria, agian ez da, eta oso interesgarri iruditu zait egin duzuen hausnarketari. Ez dakit galderak badauden, edo norbaitek egin dituen? Mikrofonoa dago. Ez da entzuten, itxen, momentutxo bat. Norbaitek galderari badu, altxatu eskua edo ina, bai, hemen badala. Altxatu eskua. Zuek gu baino hobe ikusiko duzu ez? Bai, fokukin, gutxi ikusten dugu egia zen.
Kaixo, arratsaldeon. Hasieran esan duzue neurri handi baten, ez da, egungo orden geopolitikoak, lehen zegoen orden mundialaren aldaketa bat dakarrela. Orduan, niko nuke jakitea, ez da, momentu honetan, lobby armamentistikuak ze paper jokatzen dabeen egoera honetan. Gero beste alde batetik, ez da, gizarte zibilaren ahuldadea ze tamainotakoa dan, une honetan, honi aurre egiteko ero dara dalakua. Beste alde batetik esaten digutenian, ez dakit, Europak ez da, inbertidu beharko zebala, ez dakit, azaldu zan 800.000 milioi dolar, behintzat, kantidade astronomikoa, ez da, gizarte sozialak ze tamainotan onartzen da, agian beharrezkoa izango da, jokaldi honek guztiekin, ez da, ze tamainotan beldurraren mesua, ez da, areagotzen ari dan, eta zabaltzen, eta nik hoxe ikusten du, ze tamainotan iusten dugun guk gizarte bezala, ez da, bakarrik hortik datorkela, ez dakite horreka mantentzea, eta ez beste paradigma bat guztiz kontrakua egin beharko zala. Gizarte zibila. Gizarte zibila, nik oso aula ikusten dut. Eta gero beste alde batetik, ez dakit ze tamainotan botere politikua, ez da, ez dagoen beti beste botere faktiko ekonomikoaren menpe. Nik ez dut ikusten benetan gizartearen indarrik. Alienazio osoa ikusten du, nik ez da ezu ezela ikusten duzuen. Nik uste daukagula inoiz baina botere askoz gehiago, eta nik uste adibidez Palestina eta Israelekin gertatutakoa adibide argia dela, ez? Konflikto hau urte asko daramatza, baina bapatean gai bada. Zergatikan ez da izan arte gai bat. Zergatikan izan du bapatean estatu batuetan horrelako presentzia elekzioetan adibidez. Hauteskundeetan izugarrizko presentzia auki zuen, eta hori niretzako harrigarria izan zen, ez dalako konfliktu berri bat. Ze izan zen diferentzia horrek urtetan baino. Diferentzia izan zen, jende gaztea gehien bat, nola baiteko, leheno kazetariak hitz egiten ari ginenez, kazetariak beste modu bat bilatze dute gizarteriari iresteko, eta askok nola baiteko TikToken bitartez, Instagramen bitartez, denak eta berriak, lehenengo berriak zabalagoak dira, eta baita ere dena ikusten dute zuzenean, ez dago bitartekairik. Eta orduan batean nik nire ikasletan adibidez ikusten dut Palestinarekiko izugarrizko babesa. Orduan ikuste gizarteriak presentzia handia daukala ikusiko ere baita ere, Iranen egon diren istiluak inbasioen aurretikan ere jende gazte asko zegoen. Eta iraultzaileek eraman dute nolabaiteko aldaketa batera, Masha Aminiren aldaketa adibidez, Masha Aminiren protestak eta gero asko malgudu ziren arauak. Eta baita ere ikusi dugu Mozambiken egon dira, Marruekosen egon dira ere bai, iraultzak eta... Zeta belaunaldia, da? Zeta belaunaldia izugarri mugitzen ari da, eta nik uste hori dela, lehenengo gauza, ez dutelako inor behar beraien ahotsa entzuarazteko, beraien ahotsa entzuarazten da telefonoaren bitartez, eta izugarrizko plataforma dauzkate hor beraien ahotsa azaltzeko edo, eta gero ere bai, gaur egun, ez dakit nahi eta donai gabe, hori beste diskusioa da, baina Europar Batasunak batez ere, eta Europa mailan, baina beste herrialde askotan ere bai, gaur egun gizarteak eta individualki bakarrikan gaitasuna handia dauzkagu, adibidez, herrialde bat salatzeko. Egia da, ez dela informazio hori asko ezagutzen, guk klasetan saiatzen gera, nire ikasleak nolabait ere ulertarazten gai hori gaitasun hori badaukatela, gaitasun hori oso garrantzitsua da, herrialde bat pertsona bakar batek herrialde oso bat salatzeko gaitasun bat egotea, adibidez dakit entzun zenuten, baina Portugaleko 7 gazteenak 5 urte zituen, 33 estatu salatu zituen, Europako giza eskubideen auzitegian, 33 estatuk ez zutelako kanbio klimatikoarekiko nahiko neurri hartu. Eta salatu zituen, eta behartu zituen 33 estatu auzitegi baten aurrean esplikazioak ematera. Hori izugarria da. Orduan nik uste
Inoiz baino baliabide gehiago ditugula, nire galdera da ez dakit baliabide horiek ezagutzera askotan iristen garen. Eta hori ere gure lana dela zentzu askoretan. Eta nik uste ere bildur badagola, ados nago bildur badagola ez, gerrarekiko, eta agian zentzu horretan politikoki ere hori, nolabait, erabilizan dute politikariek, guztiz adoz, baina nik uste ere bai bildur badagola ere gizarterian, onartzen malin badegu, ze botere maila daukagun, ze punturaino botere maila horrek behartzen gaitu zeo zer egitera, eta zer responsabilidade maila implikatzen duen botere hori kitzea, ez? Azkenean, privilegioa zentzu askotan responsabilidade bat ere dakar. Eta ez dakiz ze punturaino gauden gizarteria prest onartzeko daukagun boterea, porque horrek esango du zeo zer egiteko gai eta prest egon behar dugula. Kontu azkenean da, ze puntutar arte gizarte zibilak edo norbanako guztiek borondatea daukaten nolabait, ados ez dautzen realitate diskurso edo logikaen kontra ekiteko, ez? Badakigu azkenin nazioarteko politika konplexua dela eta botere harremanak existitzen direla eta badakigu guk geuk ezakogula politikariek edo goi enpresariek dazkaten botere maila berdinak, ez? Baina gertatzen da, ulertu behar dugu baita ere politikariek gutxienez demokrazia liberaletan, behar dituztela, nolabait gizarte zibil horren parte diren botoak. Ondorioz baita ere, egi da beldurraren diskursoak ekiditen duena da jendeak nolabait errealitatean analisi argi bat izatea, ez? Ze beldurraren diskursoekin ze egiten da? Arrazionaltasun logika guztiak zapustu. Beldurra dago eta orduan beldurraren ondorioz pentsatzen dugu, ekiten dugu eta funtzionatzen dugu. Norbanakoen perspektibatik jendeak ze egin beharko luke, lehenik eta lehen, realitatea puntu kritikotasunetik aztertu. Hau da, justo komentatu dugu, badakigu bizi ditugun gatazka konplexuak direla, baina jakin behar dugu diskursoen eta realitateen arteko diferentzia zenolakoa da, ez? Eta horren aurrean, bakoitzak bere aporte txikia egin, ez? Eta gero lehenengo galdeai buruz, bai, armamentistikak oso botere handia dakate, bereziki estatu batuetan. Baina kontua da baita ere, Iraneko kasuan, ikusi dugu nola Iran, naiz eta potentzia hartain bat izan da, nolabait punta-puntako armamentistikak fabrikatzen dituzten abioi eta sistema ezberdinak zapustu dituzten, ez? Orduan baita ere, armamentistika horiek fabrikatzen dituzten sistemen prestigioa asko zapustu egin da. Zergatik, nolabait infalibleak ziren elementu horiek, hori adibidez ikusten da oso ongi Israeleko Iron Domekin, edo kupula de hierroekin, jadenik zapustu egin dira eszenatoki praktiko baten. Orduan bai, irabaziak daude, oda petrolearen munduan mugitzen diren enpresekin gertatzen den bezala, bai, irabaziak izan dituzte petrolearen prezioa gora egin duelako. Baina, baita ere, galera minimo bat egon daiteke edo egongo da bereziki epe ertainean beste perspektiba batetik. Kontua da betiko lez, gauza hauek beti epe hartainan neurtu behar dira eta beti komplejitate eta matiz ezberdinak daude elementu hauek aztertzen ditugunean. Gauza bakarrik gaineratzeko. Ez duzu uste baita ere garmen industria boteretsu hori, orain arte Lockheed Martin bezalako enpresa erraldoiak, baita ere auldadea erakutsi dutela zuk diozunagatik bakarrik ez, baita ere Ukrainako gerratik batez ere. Low cost gerra nolabait ere agerian gelditu delako baita ere, Iranek deuseztu ditu milioika dolar balio duten armamentuak, ez dakit, F-15 kaza batek uste dut, ia $1 milioi balio duela, $1 milioi. Eta Saher dron batek, 30.000 euro inguru balio du, pentsa, ez berdintasun dagoen. Iranek, eta Errusia baita ere, eta baita Ukrainak ere, dronekin eta nolabait ere armamentu merke horrekin ere kolokan jarri du, ez, industria. Bai, historikoki esparru militarrean
punta-puntakotzat hartzen ziren produktu edo sistema horiek kolokan jarri dira. Eta kolokan jarri dira, azkenengo 40 urteetan Zantziopean egondan herrialde batek produzitu dituen dron merkeengatik. Saturazio logika baten ondorioz, hau esplikatzea komplejitate puntu bat ekartzen du, baina egida jendeak esaten duela, tira, bai, Patriot sistemak ditugu, nolabait munduko potenteen aterikoak, interceptore bakoitzak $4 milioi balio dituna, baina tipo hauek 10.000 euroko dron batekin zapuzten dute edo interceptatzen dute misil hori ez. Orduan, bai, armamentistika hauek fabrikatzen dituzten produktuak onak dira, zen hortarako estatu batutako lobby armamentistiko guztia historikoki hortara dedikatu egin da, baina baita ere gabezi ezberdinak azalarazi ditu. Zergatik, oain, F-16 edo F-35 gerra baten demostratu da ez dela infaliblea. Ondorioz, errekurso horiek erosiko dituzten beste herrialdeek izango dute kontuz. Bigarren mailako potentzia militar batek, hauek, suntxitu egin ditu. Orduan, behar bada, gareztiegiak diren produktu hauek ez dira hain onak. Beste galdera ere bat? Haupa, atzaldeon. Kasu honetan nire galdera nahiko nuke bideratu lehen Europa aritu zarete, Europan estrategia falta, seguraski. Ez dakit, zeri leporatu diesaiokoken estrategia faltari, ze ikusten daue askotan, estrategia oso epe motzera diseinatzen duela, seguraski interes elektoralak edo hauteskundek eraginda. Hau da, hemen lege bat onartzea asko kostatzen da, beste alderdi bat etortzen da, atzera botatzen du, energia fosilekin ikusten ari garez, beste Txaponan aldian, adibidez Txinan, alderdi politiko bat bakarra egonda, beste ritmo baten daramatza eta inteligentzia artifizialan, teknologian, lasterketa horretan oso horreti dijoaz. Ez dakit zer irakurketa itxendo zuen kasu honetan gai honen inguruan, ia demokrazia liberal hori aipatu dozue Europan arrakastetako gako bat izan da. Ez dakit gaur egun jada demokrazia liberal hori oztopo bihurtu dan edo klase politikoan ardura dan gehiago, zer irakurketa itxendo zuen horren inguruan. Nik beti planteatzen dut, justo egungo egoerak nolabait argi uzten duela demokrazia liberala gaur egungo testu inguruan gitxienez eta gaur egungo aplikazioen ondorioz. Ez dela munduan dagoen sistema efektibona. Badakigu Europaren kontekstu bat konplexua dela, herrialde asko dira, estruktura ekonomiko asko, alderdi politiko asko, interes asko, baita ere komentatu duzuna, elektoralismoaren logikak eta denborak baita ere eragiten dute. Eta gainea, hau inkluso estatu batuetara joaten baldin bagara, pertsona askok eta norbanako asko gulertzen dute, nolabait, demokrazia liberalaren modeloa, benetan, gaur egungo testu inguruan, garatzen ari daren enean, ez dela benetan efizientea. Adibidez, hori oso ongi ikusten da, egoera ekonomikoa aztertzen baldin badugu. Beti izan digute demokrazia liberala, nolabait, norbanakoen ongizatea bermatzeko elementu klabe bat zela. Segertatzen ari da botere adkisitiboaren galeraekin, segertatzen ari da askatasun politiko eta zibilen xapuzketarekin, segertatzen ari da adibidez, Ingalarte errara joaten baldin bagara eta Palestinara aldeko alderri bat egiten baldin badugu, ez? Orduan, horrek nolabait demokrazia liberalen aplikazioaren lotxak azalarazten ditu, ez? Eta horren aurrean jende askok, logikoa danez, ezango dute demokrazia liberalak ez badau bermatzen nire ongizate ekonomikoa, nire ongizate soziala eta nire askatasun politikoak, zergatik babestu behar dut nik demokrazia liberala. Horrek, eraman algaitu erregimen politiko infinituen babespenera.
hor sartzen gara diktadura totalitariotan, hor sartzen gara regimen hibridotan, hor sartzen gara Donald Trumpen aislazionismo partikularretan, orduan, hor baita ere monstruak sartzen dira, ez? Hor sartu daiteke Txinaren modeloaren zaleak, baina baita ere Orban, Trump edo bezen zaleak baita ere, ez? Ze modelo horiek baita ere ez dute babesten demokrazia liberala. Hori baita ere kontuan hartu behar dugu. Nik beti planteatzen dut egungo egoerak bai eragiten duela demokrazia liberalaren nolabaiteko deslegitimazio bat, ez? Bereziki, demokrazia liberalak planteatzen dituen printzipioen aplikazioa estelako benetan betetzen, justo komentatu dudanagatik, diskurso eta errealitatearen arteko ezberdintasun oso nabari bat dagoelako, dimentsio eta arlo ezberdinetan. Nik esango nizukena da, oztopo bat zertarako. Nik uste hori galdera badera. Hazkuntza ekonomikorako agian, baina galdera da, ze gaude prest onartzeko hazkuntza ekonomiko azkarra baten gale? Adibidez, diktadurak adibidez, zentu askotan Singapurreko diktadurak izugarrizko hazkunde ekonomikoak izuen. Txinak izugarriko hazkunde ekonomikoak izuen, ezakit diktadura hitza den, konplejoagoa da sistema politikoa Txinan, baina, desde luego, representantibidade gutxiagorekiko. Orain, horrek prezioa dakar. Ni Txinaz nego naizen, bizi naizen denboran lian, esan dezaket giza eskubideen babesa mugatua dela. Preste egongo nintzateke ni hazkunde ekonomiko edo iarekiko adibidez erantzun azkarrago bat emateko giza eskubide horien galera ziurtatzeko nik ez. Baina hori nik uste bakoitzaren galdera edo erantzun bat izan bar dela. Europar Batasunak justo, ez duk esan dezu gauza bat oso interesgarria da iruditzen zaidala da gaur egun politika funtzionatzen dura 4 urtero, ez? Bueno, kasu honetan 4 urtero, beste herrialde batzutan, baina oso epe motzerekiko. Eta nik uste Europar Batasuna justo horretarako garantia berme badela. Izan ere, Europar Batasunak ez ditu funtzionatzen gure 4 urtekiko. Orduan, ez dakit estrategia epe luzera begiratzen den, baina epe luzerago batera bai. Eta nik uste askotan Europar Batasunak babestu gaituela, nik ez dut esaten Europar Batasuna, perfecto, bai, nik ez da horretutik ere ez, baina adibidez, Orbanekin nik oso argi ikusi dut. Orbanek egin ditunean, nolabaiteko Orbanen interbentzioa estatuan oso argia izan da, eta oso bortitza zentu askotan. Eta egin dituen mugaketa oso argiak izan dira, ez? Atzo ikusi genuen uste dut, presidente berriak juntzela telebistara, eta esan zuen, hortikan aurrera, Orbanek kontrolatutako telebista bertan bera gelditzen zela. Orduan jatzegoela telebista propagandikorik. Beste kasu bat izan zen adibidez, Europar Batasunak nolabait Orbandek esan zuen hasiko zela hezkuntzan interbenintzen. Eta hezkuntzan muga batzuk esartzen eta baita ere zeri irakatsiko zen zartzen. Hori gertatu zenean, Europar Batasunak esan zuen. Nik ezin diot esan Hungriari zer egin, baina gauza bat egin dezaket. Ez da Erasmus moduan ikasle bat ere jungo Hungriara. Hori balin badira ikasteko baldintzak. Eta Hungriak segituan atzera bota zuen. Azkenengo hauteskundeetan irabazitakoaren arrazoietako bat da, uste dituela 18 bilioi euro geldiaraziak Europar Batasunak Hungriari dagokionak, baina ez dizkionak emango gauza batzuk bermetzen ez duen arte. Orduan ikuste garantia gehiago bat badela Europar Batasuna. Europar Batasunak egotean prezioa pagatzen dugu, gustatu hobea, okerragoa eta bere kritika guztiekin, eta nik uste kritika planteatu behar direla. Baina nik uste representantibidade horrek baimaintzen digula gauzak egia da motelago egiten, eta nik uste hori arazo bat izan ditekela, baina baita ere motelagoak izan enean epe luzeragoera begira dira. Ikuste malima dugu adibidez legislazioa nola adoptatzen den Europar Batasunean, ikusiko dugu denbora pilo bat pasako dela, kamara desberdinetatik pasatzen delako, eta Europar Parlamentuak ere bai nolabaiteko beto eskubideare baduelako. Orduan horrek gauzak asko moteltzen ditu, asko. Baina aldi berean ere moteldu horrek erantzun hobea ematera baimentzen gaitu, eta epe luzeago batera. Orduan, ez dakit sistema hobea den, ez dakit sistema asko dauden, ez dut uste sistema hobe bat dagoenik, porque nik uste aurkituko bagenu ere, momentu batean obsoleto gelituko zala. Nik uste sistemak denbora guztian aldatu behar duela, kritikatu behar direla, konstante, eta aldatzen joan behar direla, beti hobetzen. Orduan,
Zer da moteltzen duena, zer galarazten duen Europar Batasunaren oztopak eta aurreratzea gauza askotan? Depende. Europar Batasunak hartzen ditu giza eskubideak, ekonomia, politika, militarki, gauza asko dira eta arlo bakoitzaren oztopakitzea desberdina da nik uste. Kaixo. Lehen komentatu zuen, Estatu Batuak eta Europar Batasunaren arteko bloke homogeneo horren apurketa edo, bintzat, interes diferentien zorrera, ez, azkenengo urtietan. Nere galdera, hortaz aparte, Europar Batasunan barnean, zein izan lehizken Europar Batasunaren erronkak alde batetik arlo politikoan koherentzia interno bat mantentzeko, ez? Ze ikusten ditugu Europar Batasun barruan, Polonia, Alemania, Frantzia bezalako herrialde oso atlantistak, baina baitxabe azkenen urtietan Espainiak hartu den jarrera, edo indala azte betera arte, Viktor Orbanek eukidaden jarrera, ez? Baina baitxabe, Alemanian edo Frantzian egon lehizken eskuin muturreko gobernu potentzialak. Orduan zein izan lehiken erronka bloke geopolitiko bezala, koherentzia interno bat mantentzeko, Europar Batasun bezala, erantzun bateratu bat emoteko erronken aurrian, eta gero baitxabe, ekonomia arluan, azkenengo urtietan ikusitan divergentzia ekonomikoan, divergentzia ekonomiko horri behiratuta, Europar Estatu Batuekin konparatuta, zein izan lehizken arriskuak eta erronkak bloke bezala indiferentzia ekonomikoan ez jauzteko. Ze azkenian ikusitza munduko bloke haundixak, Europa geroz eta atzeratu hau geratzen dabil. Nire ustez pintzat orduan, zuen zein dan zuen iritzitza horren inguruan. Eskerrik asko. Bi galdere irantzutez, kontua da, Europak bere buruari galdetu behar diola, zein paper jokatu nahi duen, bai geopolitikaren arloan, bai ekonomiaren arloan. Ez, badakigu herrialde bakoitzak bere interesak ditula eta bere logikak ditula, badakigu Nataleko ongi komentatu duen bezala, barne desadostasunak kudeatzea Europan eta legeak ateratzea saia dela eta oso prozesu komplejo eta burokratikoak suposatzen dutela. Lehenik eta lehen nik planteatuko nuke, geopolitikaren perspektibatik gaur egungo egoera kaotikoan, Europar Batasunak ze paper jokatu nahi duen. Eta horren arabera, erantzun bat emateko kapazitatea izango du. Adibidez, oaintxe bertan Iraneko gerran arira ikusten egara, zein da Europaren erantzuna gerra honen artean, desadostasunak daude. Alemaniari galdetzen badiogu, gauza bat erantzungo diogu. Frantziari galdetzen badiogu, beste bat. Europako instituzioek zezaten digute, we are deeply concerned, betiko erantzun diplomatiko eta protokolarioak, ez? Zaten digute. Eta espero dugu, gerra ahalik eta lasterren bukatzea, zen ahalik eta lasterren ez bada bukatzen, arazo ekonomiko larriak izango ditugu, ez? Orduan, nik uste, Europa historikoki, de hecho, aurrekotan komentatu izan dugu, nola Europa diplomazien arloan, nola baiteko, indar bat edo puntu hegemoniko bat izan duen historikoki, galdu du izan duen azkenengo urteetan. Orduan, Europak bere buruari galdetu behar dio esparru politikoan eta baita ere esparru ekonomikoan zein paper jokatu nahi duen benetan egungo munduan. Atlantismoaren logikan jarraitu nahi baldin bada Europa, gutxienez hori posizio logiko edo koherente bat izan daiteke edo izan da azkenengo urteetan. Klaro, oaintxe bertan ez dakigu Europa instituzio bezala edo konglomeratu bezala horren aldekoa baldin badan edo horren kontrakoa, ez? Orduan, erdibideko bidean mantentzen dira eta baita ere ekonomiaekin berdina gertatzen da, ez? Ekonomiaren arloa jokatzeko, ez? Komentatu dugu, zelan Txinak arrapalada baten eta azkenengo urteetan adelantatu gaituen sektore ezberdinetan, ez? Ez dakite publikoan dagoen jendeak gogoratzen duen trantsizio berdean inguruan egon diren azkenengo diskursoak Europan eta nola kotxe elektrikoen apustua behin baino gehiagotan planteatzen zen, nolabait
petroleak sortzen ditun kalteak ekiditeko bide bat suposatu zezakelako, ez? Hori zeren erantzule izan zen, bereziki Alemaniako sektore automobilistikoaren ondorio bat izan zen. Alemaniako sektore automobilistikoak ulertzen zuen, kotxe elektrikoa izan zitekela, nolabait bere industria garatzeko eta handitzeko eta indartzeko forma bat. Eta egia da. Zertatu zen, 10 urte lehenago, txinatarrek jazeudela horren martxan. Orduan, perspektiba bat zegoen, baina ez perspektiba horren aplikazio praktiko bat. Zertatzen da gaur egun, oaintxe bertan, kotxe elektrikoak geroz da gehiago ikusten dugula gure kaleetan, baina gehienak nondik etortzen dira, Txinatik. Teslako modeloak kenduta. Zergatik, merkagoak direlako eta teknologiaren perspektibatik mendebaldean erekitzen diran kotxeak bezalako teknologia erabiltzen dutelako. Orduan kontua da, nik esango nuke, biharlo hoietan Europaren erronka da, lehenik eta lehen bere burua aurkitzea, jakitea, ze politika eta ze logika ekonomikoa aplikatu nahi duen, eta epe ertain edo luzerako plan bat esekutatzea. Kontuan izan da, beti, barne gatazkak kudeatu behar direla eta nolabait kontraesanak sortzen direla. Politika kontraesan ez betetako zientia bada edo logika hutsa da, ez? Eta hori onartu beharra dago beti emango dela. Ni gauza positibo bat aporteatzeagatik, Iaz gertatu zen gauza importante bat, agian garantzia gehiegi eman zitzaiona Europan, ez? Energiari dagokionean. Eta da, sorpaso bat gertatu zela, iazko martxoan izan zen, energia berriztagarriek, eguzki plakak eta eolikoak aurre hartu zioten fosilei, lehen aldiz, historian lehen aldiz. Europar Batasunean gehiago kontsumitzen da energia garbia fosilak baino. Nik ezagit epe luzera begira, eta lehen esaten zen duten, ez? Europar Batasunak ere epe luzeari begiratzen dio, horrek, apostu horrek, eta apostu horrekin jarraitzen balin badu Europar Batasunak, gero hor daude nuklearrak baitare, nuklearrek ikaragarrizko indarra dukate, eta Frantziak gainera apostu argi bat egin du, Europar Batasunak ere lehen aldiz energia nuklearra, energia berdeen artean sartu du, ez? Horla, erdi azpitik, baina nik ezagit apostu horrek ere, epe luzera eta hormuzen gertatu dena ikusita, bueno, agian itxaropenerako arrazoi bat izan daiteken, ez dakit? Horrela ikusten duzuen, baina, bueno. Justo gainera, Europar, lehenon kontatu duen kasua, 7 ume hau eta Portugalekoak, Europar, kasu horreketan etzien giza eskubideen Europako auzitegiak etzien arrazoia eman, baina gero juntziren beste 7 emakume jubilatu, Suiza salatu zuten, eta arrazoia eman zaie. Eta orain Suizak nolabeteko neurri batzuk hartu behar ditu justo nolabeteko egoera klimatiko hobetzearren. Eta hori berriro izan dira 7 emakume jubilatu jundirela eta salatu dutela bere herrialdea. Hori gertatzen ari da. Nik uste zure galderari galdezka, ez bakarrik, ekonomikoki ez bakarrik amaizik eta zergatikan zein da dibizioa oraintxe bertan Europar Batasunak eta nola eragiten duen. Nik uste Europar Batasunak ez dakit estatu batuekin denbora gehiagi pasatzeagatik edo, baina iritsizten momentu bat, batez ere 60-70 hamarkadan, non pentsatzen zuen Europar Batasuna zala munduan zegoen gauzarik onena eta mundu guztiak nahiko zuela bere laguna izan. Eta hain bere buruan sartua zegoen, hain beste esintzen zuen bere proiektuan aztu zituela sortuko ziren hazkundeak, agian beste politika, beste bizio bat eukiko zutela. Nik uste Europar Batasuna sortu dela Mendebaleko Europarekin eta askotan ez duela ondo entzun, ez entzun bakari baizik eta ulertu zen diren ekialdeko beharrak. Ez die kaso handerikan egin. Eta kaso behar horiek alde batera uzterakoan zer egin du nazionalismo sutsu bat sortu du. Eta orduan ikuzuk esan bezala, daukagu Eslovakia, daukagu Hungria, daukagu Polonia, nolabaiteko nazionalismo hori asko bultzatu du eta horrek esan nahi du nolabaiteko prezio bat ordaindu dela Mendebalearekiko. Zein da koherentzia ziurtatzeko bide bakarra? Nik uste nazionalismoaren bukaera. Europak taldean lan egin behar du.
ezin da koherentzia lege mundutikan edo politikoki koherentzia bat bilatu, ez balin badago koherentzia ez balin badago nolabaiteko nahi bat koherentzia hori ziurtatzeko. Eta nahi hori kooperaziotik sortzen da, baina kooperatzeko ere nahi bat egon behar da. Mundu guztiari balin bada bere buruari begira, ez da hori inoiz lortuko, baina ez inongo arlo batean, eta orduan ezin da inongo koherentzia bilatu ere, ez balin badator betikan. Orduan, nik uste gaur egun oso momentu zaila dela Europar Batasunarekiko nazionalismoak izugarrigo direlako, ez bakarrikan Polonian eta Hungrian, baizik eta Espainia balean, Frantzian ikusi dugu, edo Alemania mentzionatu dugun lehena, ez? Orduan, nazionalismo horrek azkenean dira niretzako oztopo nagusia Europar Batasunarekiko, edo zein akordioa aurrera ematea ezinezkoa da. Orduan, koherentzia ziurtatzeko lehenengo gauza egin behar deguna da nolabait ingurukoak onartu. Nik uste hau gauzak asko aldatu zirela 2005ean edo hasi ziren Europako konstituzio bat sortu nahian, konstituzio hori etzen aurrera atera, nik uste Europar Batasuna hor pixka gelditu zela zergatikan, narratibak izan ziren, narratiba nolabaiteko soberan nazionalak izan ziren nolabait hau urratu zutenak, berez ez du inongo zentzurikan eta narratiba diot, praktikan konstituzio bat egin delako. Baina orain ez digu deitzen konstituzioa, deitzen digu bloke konstituzional. Baina gauza iguala da. Azkenean narratibak izan ziren eta diskursoak izan ziren gauza hori oztopatu zutenak. Eta gero ikusi izan baita ere 2008ko beharrekin krisia iparraldeak nahi zuena eta hegoaldeko herrialdeak ze galarazten zuten, berdina 2008ko pandemiarekin. Eta ikusten ditugu Europar Batasuna bakoitzean konflikto garrantzitsu bat daukanean, gehiago nolabait inposatzen direla estatu bakoitzeko interes nazionalak Europako kohesioa baino. Orduan, nik uste oraintxe bertan daukago dela nazionalismoko auge batean, nik uste nazionalismo horren augearen ondorioak ikusi ditugu oso argi Trumpekin, ikusi ditugu oso argi beste hainbat herrialdekin, eta nik uste nazionalismo horrek orain jetxi egingo dutela, ikusi dugulako ez gaituztela inora eramaten, eta orain ikusi ezakegula nolabait, aukera daukagula nazionalismo horren jetxierarekin eta kooperazioarekiko nahi batekin nolabait koherentzia hori bilatzen. Koherentzia ez da modu bakarrean bilatzen, ez arlo bakoitzean, arlo bakarrean. Arlo asko daude eta arlo desberdina dira eta behar desberdinak ere. Orduan, baina nik uste oztopo nagusia o arazo nagusia da torrela nazionalismo hori sortzen ari dena orain. Mugak ateratzitugu behin da berriro. Nik, kazetari bezala, urte haiek bizi izan dituen, Europar Batasunaren urte honak, edo Belle Epoque ura, euroa martxan jarri zenean, ampliazioa gertatu zenean, ekialdera, konbentzio konstituzionala egin zenean, Giscard d'Estaing presidente hoiak egin zuen proiektu ura, eta gero utxe egin zuenak, baina gogoratzen dut, Europako konstituzioa sortzeko prozesu hori oso interesgarria izan zen, niri oso gertutik jarraitzea egokitu zitzaidan, eta besteak beste planteatzen zuena zen pasaporte europarra izatea, hiritartasun europarra, horre subiranotasun kontzesio handiak zeuden estatuen partetik, eta horrek utxe egin zuen nahi zuzen ere horregatik, nazionalismoengatik, herrialdeek ez zutelako burujabetza Europaren esku utzi nahi, eta gero Lisboako ituna etorri zen, eta horrekin dena bertan bera geratu zen. Baina, debate hori horregon zen, eta hortik aurrera nik uste maldan bera joan zela Europar Batasunaren errelebantzia, baita ere Borjak esaten zuen puntu horretan, diplomaziaren munduan, oso interesgarria da hori baita ere, Europa izan da beti izan da, bigarren mundu gerraz geroztik behintzat bai, eta lehenagotik nik esan gonduke baietz, nun hartzen ziren erabaki diplomatiko importanteak, itunak, nun sinatzen ziren, Ginebran, Oslon, Parisen, Europan, eta orain nora desplazatu da ardatz hori, diplomaziaren ardatza, nun hartzen dira erabakiak orain, nun egiten dira goi-bilerak, Ankaran, Kairon, Dohan, hori ere, irrelevantzia hori ere etorri zaio Europari, orduz gero, beraz? Momentu interesgarri batean gaude, baina nik uste ez dela dena negatiboa ere, ez? Nik uste olako egoerak aukera ematen digutela gauzak berridazteko eta berregiteko. Eta nik uste aldaketa prozesua oso interesgarria dela eta beha oso beharrezkoa dela eta nik uste askotan gertatuko dela. Gauza ez da aldaketa suertatzea baizik eta zer antzun ematen diegun aldaketa hoiei. Baina nik uste globalizazioak aurrera egin ala, aldaketa hauek gehiagotan sortuko dira. Geroz eta aktore, zuk esan bezala, leheno Westfaliatikan nolabait Europan gertatzen ari ziren gauza guztiak. Orduan, sortu zen nazioarteko zuzenbide guztia zen Europatik Europarentzako. Baina
orain gauzak aldatu diren ainean, eta orain Ankaran ari bali magera gauzak hitz egiten, horrek esan nahi du aktore politiko eta indartsuagoak sortu direla eta elkartu direla tablero honetara, ez? Eta orduan jokalari gehiago ditugu, orduan gauza horiek gehiagotan gertatuko dira. Hau ez da gauza konkretu bat, gehiagotan gertatuko da. Orduan gauza da jakinda hau gertatuko dela berriro ere, zein da guk nahi eman digun erantzuna. Azken galdera bat? Bai, atzaldeon. Azkenien, ze puntutaraino estatu batu horret daukie informazioa, desinformazioa bertan herrialdean. Azkenien Trumpera be saiatu izen da kontrolatu guran kasetariakin eta grupo meta eta beste batzukin informazioa kontrolatzen. Hombre, argi dago, bereziki iritzi askatasuna edo prentsa askatasuna baita ere mugatu nahi dela, ez? Bereziki autoritarismo berri hauek ulertzen dutelako informazioaren kontrol bat beharrezkoa dela nolabait narratiba konkretu batzuk esartzeko. Baina gertatzen da gaur egungo testuinguruan, oraintxe bertan, estatu batuetako hedabide guztien diskursoak aztertzen baldin baditugu, bakarrikan Fox Newsen daskaten akolituak babesten dute Trumpen narratiba guztia. Inkluso bere maga mugimenduko jendea ez da oso ongi ulertzen oraintxe bertan hartzen diren erabakiak. Orduan, beti dago bertan hedabideak eta nolabait iritzi publikoak kontrolatzeko nahia, egi da. Gero bakoitzak erosten dau nahi duen narratiba, guazen zintzoak izatera ez. Nik uste dut dela gure gizartean dagoen politikaren oinarritako bat. Baina egi da, inkluso, nahiz eta narratibaen kontrolari heldu nahi, oraindikan iritzi askatasun minimo bat existitzen da estatu batuetan. Inkluso, komentatu izan dugu, historikoki estatu batuetan Israelen aldeko iritzi orokor bat zegoen. Gaur egun, aldeko iritzi publiko hori asko murriztu egin da. Uste dute, gizartearen 20% batek babesten duela Israel, gutxi gora bera ez, 18%, 20% bat. Inkluso, nahiz eta informazioa eta edabideak kontrolatu nahian dabilen Donald Trump, inkluso, logika narratibo hori apurtzen ari zadioen handi baten ez. Azkenin jendeak ikusten dago, bale, guk zergatik gaude hemen. Zer lortu nahi dugun, zein da gure logika estrategiko hau, ze irabazten dugu hemendik. Ni gasolina botatzea garestiago ateratzen baldin bazait Iranen gaudelako ezakigu zergatik, horrek jenteari galderak sortzen dio. Jendeak esaten dago, bale, eta zergatik gaude hemen. Eta, gero, bakoitzak bere logikak eta bere analisi propioak egiten ditu, ez? Orduan, bai dago informazioen kontrolatzeko nahi hori, baina baita ere diskurso kritiko minimo bat zorionez existitzen da munduan. Nik egituko nuke gaur egungo gizartearen zati handi bat ja ez dela bakarrikan edabide tradizionalen bitartez dela osan dudan bezala informatzen. Orduan, nik uste gaur egun edabideen kontrola saiatu daitezke, baina gero ez da zailagoa da, eta jendeak gero ez da aukera gehiago ditu, nahi balin badu, hori beste gauza balin bada ez, nahi izatea informazioa beste tokitatikan lortzeko. Nik uste hemen ez dagoela inbeste kontrola ja egon badago, baina nik uste hori kontrolatzea asko zailagoa dela, eta nik uste galdera gehiago dagoela ez, askontzaten dela ez, errespetua bakoitzak nahi duna esateko. Nik horra, abokatu bezala, gauza batzuk esan behar ditut. Bat izango litzateke, nik uste errespetatu behar degula gure iritzia emateko eskubidea. Baina horrek ez du esan nahi, iritzi guztiak errespetatu behar ditugunik. Bi gauza oso desberdina dira, eta nik uste gaur egungo gizartean asko konfunditzen diranak. Nik errespetatu ez dake, zuk edo ez gauza esateko eskubidea, baina ez uztertan, zuk esaten ez duna errespetatu behar. Orduan, adibide tonto bat, ni naiz futbola etxai bat ere gustatzen. Gaur galdetu eta ez zergatik antzuden hainbeste errealeko hainbeste bandera. Ez nekin ez errez. Ez errerez. Osa, edabideak ere zituzu jarraitzen. Ez, oiek ez. Kirol seio erizun denean aldatzen dut. Ez da kiroletako tartean bakarrik agertzen ja, Internetan, nago. Eta Al Jazeerak ez du errelari buruz egiten. Sorry, Orduan,
nik iritzia daukat, bihar nahi duan esateko eta kreston komentario bat egiteko errealari buruz. Orain zure esku dago nire iritzi hori entzuteko, ulertzeko, onartzeko eta hartzeko, eta nahi bali madezu zitatu jazu, Natalek esan du errealari buruz nahi dezuna. Baina ez du inongo pixurik. Gure esku dago hitz horiei eta pertsona horiei pixua eman. Hori ez gure esku dago, badibez, ekartzen dugunean norbait ekartzutenean edabidetara pertsona bat argi dagoela, ez dakala inongo ezagutzarik kaso bati buruz eta zuk telebista ikusten jarraitzen bali madezu, hori ja zure iritzia, zure erabakia izan da, hori zuen esku dago. Hontan utziko dugu, bale? Bai. Bueno, mila esker guztiei etortzeagatik, baginuen susmua geopolitikak interesa sortzen zuela, eta gaurkoarekin ikuste dut egiaztatu dugule. Eta, bueno, mila esker gainera antolatzaile gisa gaizki egongo da nik esatea, baina uste dut goi mailako ekitaldia ikusi dugula. Eta txalo bat eskatuko dizuet. Eta mila esker handi bat Borja, mila esker handi bat Natale, eta mila esker handi bat Mikel, gure gidari lan egiteagatik, eta txapa guztia egun eta hilabete hauetako txapa halako aditasunez hartatzeagatik. Eta esker mila eta gainera esango dizuegu geopolitika lantzen segituko dugula, Lanbroatik. Beste saio bat ere baginuen, ez dute xetasun gehiago emango, baina ez da posible izango. Baina, bueno, orain ez da posible izango, baina aurrerago badugu konfidantza posible izango den. Eta jakinaraziko dizuegu gainera. Bueno, mila esker handi bat denei.